Ongi etorri Nortasuna sarean 2025 jardunaldira. 10 aldiz antolatu dugu jardunaldi hau eta puntu kooperatibako kideok 2016an jendarteari modu irekian, doan eta euskaraz zerbait eskaintzeko asmotik jaio zen eta esango nuke gure xumean bide polita egiten ari garela eta guretzat behintzat zuek guztiak elkarrekin hemen ikusteagatik bakarrik merezi izan du. Askoren artean, askoren laguntzaz izan da posible jardunaldi hau. Eskarrak eman nahi dizkiogu beraien aletxoa jarri duten eragile guztiei, besteak beste, Santelmo Museoa, Puntu Eus Fundazioa, Bira Produkzioak, Berria eta Antza Komunikazio Grafikoa. Aipatu nahi dizuet baita ere, jardunaldian zehar Goreti eta Puntutarra hor txokontan artelanak sortzen egongo dela, eta gero, jardunaldiaren bukaeran ikusiko dugu zertan aritu dan. Gonbidapena luzatu nahi dizuet ere sare sozialetan Nortasuna sarean traola erabiliz gaur hemen gertatuko dana edatzeko eta azken ohar bat jardunaldia bukatzean karpetan daukazuen inkesta bete eta sarreran itzultzea eskatu nahi dizuegu. Gehiago luzatu gabe, goazen komunikazio onean murgiltzera, baina ona zer da ona? Ona norentzat. Eta beraz, zer ez da ona. Komunikazioa bidegurutze batean dagoela sentitzen dugu, eta uste dugu bagarela nor bidegurutze hau ezaugarritu eta norabide berriak batera pentsatzeko. Horretarako, hasteko Xabier eta Estitxuk jardunaldi honetako gaian kokatzen lagunduko digute, 20 minutuko hitzaldi banarekin. Segidan Jurdina, Ainoa eta Matxinen esperientzietatik egingo dugu hurbilpena gaira eta amaitzeko guztiekin inguru bat osatuko dugu. Eta espero dugu guzti hauen hitzak entzun da modu profesionalean edo modu pertsonalean egiten duzuen komunikazioan zuen iparorratzak lerrokatzeko aukera berriak ikusiko dituzuela. Az gaitezen lehenengo hitzaldiarekin, Xabier Landabidea Urrestik, eraldaketa teknologikoek ekarri dizkiguten onuren eta eskatu dizkiguten ordainen inguruan hitz egingo digu. Ezagutu dezagun gehiago. Bilbon jaio zen Xabier Landabidea Urresti. 43 urte ditu eta ikusentzunezko komunikazio eta administrazio eta politika zientziak ikasketak ditu. Deustuko Unibertsitatean komunikazio masterra egin zuen eta aisia eta giza potentzialean doktorea da. 2008az geroztik ikerlari eta irakaslea da Deustuko Unibertsitateko giza eta gizarte zientzien fakultatean. Komunikazioa, teknologia eta hizkuntza eta kulturaren arteko elkarguneak izan ditu ikergai bere ibilbidean. Baita, rol jokoek zentzu horretan izan dezaketen potentzialtasuna ere. Aurrera. Eta arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, eta punturi eta beste guztioi. Gaur pixka baten artean, komunikazioaren ekosistemaz elkarrekin gogoeta egiteko aukera zabaltzagatik. Nik gaur ekarri dizkizuet intuizio batzuk, gehiago direnak errealitateari begiratzeko proposamen batzuk edo metafora forman. Nire asmoa da komunikazio eta informazioaren teknologia deitzen ari garen hauek problematizatzea edo zalantzan jartzea. Horretarako 5 momentu aukeratu ditut, izan zitezken 15 edo 50, ez dira bere horretan gertatu. Ez ziren izan bere horretan evento historiko batzuk, eta gertatu direnean ere beste zenbait gauzarekin batera gertatu dira eta gertatzen ari dira. Orduanik gaur proposatu nahi dizuedana da, ez da izango ibilbide historiografiko bat, gehiago da gure oraina eta etorkizunarekiko agentzia berreskuratzeko asmo bat edo. Orduan, irudiak erabiliko ditut, baina batez ere gaur hitzetan zentratuko naiz, batez ere. Eta 3 autore izango ditut bueltaka, pixka bat mamuak bezala. Ez daude hemen, ez daudean, baina pixka bat flotatzen izango dira gurekin.
Lehenengo litzateke Marshall McLuhan, planteatu zuena komunikazioaren teknologiak gure gorputzen, gure zentzumenen edapen moduko bat direla, eta oso famatua egin zen, ez bakarrik Woody Allenen pelikula batean agertzagaitik, baizik eta bidea da mezua, edo modua da mezua esaldiagatik, the medium is the message. Badago bigarren liburu bat, bigarren mezu bat etzena infamatua egin, the medium is the massage, edo bidea da masajea, eta hori, bigarren buelta hori ere iruditzen zait bereziki baliagarria izango zaigula gaur egun. Bigarrena, Ursula K. Le Guin, zientzia fikziozko idazle erraldoia, planteatu zuena teknologia dela batez ere gure mundu materialarekin harremantzeko daukagun interfaze bat. Eta demostratu zuena, berak egin zuen, orduan hori eta gero ja ez dugu berriro demostratu behar, zientzia fikziorik potenteenak ez daukala zerikusirik ez laserrekin, ez robotekin, ez exoeskeletoekin, beste gauza batzuetaz ari garela. Eta hirugarrena ekarri nahi dizudana gaur, Michel de Certeau, Josu laguna da, hitz egiten zuena pixka bat eguneroko praktikaz errealitate sortzaile bezala. Sarritan nik uste dut determinismo teknologikoan erortzen garela edo erorrarazten gaituztela, eta de Certeau planteatzen zuen obedientzia eta desobedientzia jokoak daudela gure egunerokoan, eta ezinbestean garela pixka bat isilpeko eiztariak beste norbaiten lurretan, edo gure terminoetan hackerrak beste norbaiten sisteman. Orduan, ideia hori ekarriko dut gaur, pixka bat, gizarte kapitalista batean gure kondizioa nolabait aitortu dezagun. Garela isilpeko eiztariak edo hackerrak ezinbestean. Orduan, garapen teknologikoa ari garenean, IKT-en garapena ari garenean, zertaz ari gara? Aurrera goaz, atzera goaz, badu zentzurik, norantzaren metafora honek, ondo gabiltza, gaizki gabiltza, zer da komunikazio ona teknologikoki hain saturatuta dauden gizarte hauetan. Batetik, ez dut uste inoiz elkartu zirenik, Ursula, Michel eta Marshall, baina uste dut hirurak ados egongo liratekeela hizkuntza, teknologia bezala ulertzerako orduan eta konkretuki hizkuntza idatzia giza teknologiatzat hartzerako orduan. Nik uste sarritan teknologiari buruz hitz egiten hasten garenean eta historiari eta historiari horreari buruz hasten garenean hitz egiten, imaginatzen ditugu hominidoak makila batekin edo harri batekin. Nik uste dut, hizkuntzaren asmakuntza izan zela benetan askoz salto teknologiko handiagoa, askoz potenteagoa. Soinuekin gauzak adieraztea. Izana duen horri izena ematea. Eta gero beste buelta bat. Soinuak eta soinu bidez errepresentatutako ideiak idatzizko zeinuz, marrazkiz, nonbaiten inskribatzea, ezta? Pentsa ze gauza. Normaltzat hartzen dugula oso ohituta gaudelako eta hor jaio garelako eta funtzio publikoko lanpostuetako hizkuntza eskakizunek bestela diotelako, baina hizkuntzaz konstituituta gaude. Hizkuntza konstituitzen gaitu. Eta nik uste dut horrek suposatu zuela giza kondizioaren errealitate salto bat, salto teknologiko benetan importante bat. Baina saltoek presioak dituzte. Kontua da, eta beste baterako utziko dugu gauzak izendatzeko zeinuak asmatu genituen momentu hori, beste untxizulo bat da, zeinu idatziak, marraztuak egiten hasi ginenean, gauzak irabazi eta galdu egin genituela. Aurkitu egin genituen, baina galdu ere bai. Eta uste dut, momentu errepikatu zaigula, eta errepikatzen ari dela orain ere bai. Gauza bat galdu genuena zen memoria. Eta hori gaur gertatzen zaigu telefono zenbakiekin. Ez ditxuk aipatzen zidan, bere alabak berea badakiela. Nik ez dakit gaur egun zenbat dakizkidan, baina gutxi. Baina historiografia irabazi genuen. Memoria galdu genuen, memoria irabazteko. Belarria galdu genuen bestetik. Ahotsak garrantzia galtzearen diferentzua da, ahotsak entzun eta gogoratzeko gaitasuna galtzea. Orduan, etzen debalde izan. Belarrietaz ari garela, eta belarriak galdu eta irabazteaz ari garela, egunkaritaz hitz egin nezakeen, baina aukeratu dut irratia metafora bezala balio didalako. Eta interesatzen zait, seinale berbera, aldi berean, aldi bereko publiko bat sortzen duen momentu hori. Hemen publiko bat zaudete, streamingaren beste aldean publiko bat dago, hemen orain gertatzen ari den hori jasotzen, ezta?
Eta irratiak uste dut asmatu zuela gutasun bat zuzenekotasunarekin lotuta, lekukotza konpartitu bat. Zerbait gertatzen da, eta zerbait horren lekuko gara. Baina ja ez 5 lagun, edo 20 lagun, edo hemen gauden guztiok. 100, 1000, 10 milaka, 100 milaka aldi berean. Eskala aldaketa bat ekarri zuen, eta eskala aldaketa horrekin nire uste sujetu berri baten sorkuntza, edo sujetuaren izaera aldaketa bat. Inoiz gure artean inola elkarrekin harremanduko ez garen milaka lagun, aurrean ez duten zerbaiten lekuko. Aldaketa honek nire ustez aldaketa espazial bat ekarri zuen. Gertakizuna hurbil edo zuzenean egon behar izatetik, edo gertakizunitik hurbil egon den norbaitengatik hurbil egon behar izatetik, gertakizunaren berri entzuteak nolabait egitea, gertaraztea gertakizuna. Kontakizuna bihurtzea nolabait eventoa bera. Nire ustez, eta hau asko zatea da, baina honek apur bat inauguratzen du informazioaren gizartea, deitu dioguna. Antolaketa sozial bezala. Baina galderak ere zabaltzen ditu. Nork du informazio transespazial hau ekoiztu, antolatu eta igortzeko gaitasuna? Gure belarriek distantziak gainditzea lortu genuen, bai, makluarki, ez da? Baina ze preziotan, ze ondoriorekin, ze jabego, ze maisu berrirekin. Nire ustez, irratiak ordura arte imaginatu ere ezin zen bozkorailu bat eman zien ahots batzuei. Jokoaren arauak aldatu zituen, entzuleak sortu zituen, entzuletza sortu zuen, audientziak asmatu zituen. Eta ordutik aurrera lagunok audientzia ere bagara, ez gara bakarrik individuak, audientziak ere bagara. Telebista oso interesantea da, leku askotatik, baina nik 2013an tesiarekin ari nintzenean, Bizkaiko Euskal Hiztunen telebistarekiko esperientziak aztertu nituen, eta kuriosoa da, ze 2013ko telebista eta 2025ko telebista zeharo ezberdinak dira. Nik aztertu nituenean Aulestiko jubilatuak eta Mungiako gaztelonjak, ez ziren aipatzen ez Netflix, ez Amazon, ez Filmin. Aipatzen ziren telebista kate klasikoen programazio sinkronikoak. Aldi berean emititzen zirenak eta jasotzen zirenak. Gran Hermano, Sálvame, Konkiz, Teleberri, Gaur Egun, Goenkale. Niretzako deskubrimendu handietako bat izan zen, telebistak erabiltzen ditugula, edo telebista erabiltzen dugula, aldi edo denborazko markoak eraikitzeko. Desertok aipatuko luken bezala, la perruk egiten dugula telebistarekin, guk erabiltzen dugula gure helburuekin. Batzuetan lagunekin egoteko aitzakia bezala. Beste batzuetan familiarekin edo bikotekidearekin egoteko. Baina beste batzuetan familiarekin edo bikotekidearekin egon beharrez izateko ere bai. Telebista oso modu diferentetan erabili izan da, bai 20. mendeko lehen hamarkadan eta baita orain 2. honetan ere. Baina pantailek gure astia, gure denbora librea egituratu dute modu sakon eta intimo batean. Bai etxean, bai lokalean, bai tabernan, bai hemen ere. Eguneroko denborak egituratzeko eta eraikitzeko elektrotresna bat bilakatu ditugu. Eta kuriosoa da, baina telebistak euskaraz edo euskarak denborari deitzeko ditugun modu guztiak kolonizatu ditu. Gure aldiak, gure astiak, gure aiziak. Asko lur horietan jaio gara eta ez dugu besterik ezagutu. Eta agian horregaitik zaila egiten zaigu, eraikuntza hau desnormalizatzea, arrarotzea. Baina ez esan arraro samarra ez denik. Gailu baten inguruan antolatzen duzu etxeko egongela eta konturatu orduko zure bizi denbora osoa antolatzen dizu. Nire ustez oso azkar, normalizatu dugun beste asmakuntza, beste garapen teknologiko bat internetena izan da. Eta internetena berezik interesgarri iruditzen zait, izen unibertsal bilakatu dugun ingelesezko hitzaren atzean, ze berez sare artea ere dei genezakeen, baina ez dugu deitzen, teknologia, gailu, protokolo eta prozesu pila bat metatzen direlako. Izen baten azpian gauza askoti buruz hitz egiten ari gara. Gure belaunaldia, ni 1981ekoa naiz, millennial zikin bat naiz, internetik gabe jaio zen zentzu sozialean. Existitzen zen, baina 80. hamarkadara arte Euskal Herrian etzen benetan edatu. Eta gure okeletan bizi dugu oraindik ere, etenik izan ez duen transformazio hori. Nik gogoratzen dut, 14.000 baudio duen modema piztea, eta etxeko lineako telefonoa komunikatzen ustea, zarata artean internetera konektatzeko. Ze orduan oraindik internet piztu eta itzali egiten genuen.
Konektatu eta deskonektatu egiten ginen. Areto honetako gazteenok ez duzue jakingo zertaz arraio ari naizen, noski. Ze orain konexioa etenik gabea da. Literalki ez du etenik. Zaila egiten zaigu deskonektatzea. Zaila egiten zaigu deskonektatzea imaginatzea ere, ziurrenez. Gure defektuzko modua online bilakatu zaigu. Oso arraro egingo litzaidake, hemen bilduta gaudenok gaurko saioan zehar, etengabe internetera konektatuta dagoen poltsikoko gailuei begiratuko ez bagenie jardunaldi osoan zehar, 2 orduz. Gero esango dirazu, ez interesatzen zait. Honek, gure presentzia eta arreta moduetan aldaketak ekarri ditu. Gure gorputzak eta gogoak ja ez daude leku bakarrean. Leku askotan barreiatuta baino. Gure arretak ezin dira leku bakarrean egon, hori inproduktiboa litzateke. Patronalari galdetzen badiogu, eta badazpada ez diogu galdetuko, iaia absentismo laborala. Etengabe zabaldu behar dugu gure presentzialitatea. Gogo gorputz fantasmagoriko bat edatuz bezala, FOMO edo zerbait galtzearen beldurraren aginduetara. Eta sasi omnipresentzia modu hauek noski ez daude egokituta gure gorputzetara, gure gogoetara. Evoluzio biologikoaren erritmoak beste batzuk dira. Eta hor, ni behintzat, uste dut gabiltza, malabarismoan, mundu sozialaren exigentzia berriekin, exigentzia nahi baduzue teknosozialekin, faszinazio eta angustiaren arteko desoreka kolektibo batean murgilduta. Eta azkenik, modako terminoa, adimen artifiziala, noski. Kezkatuta nago adimen artifiziala eta adimen artifizial sortzailea deitzen ari garen plataforma, zerbitzu eta produktuekin. Oso kezkatuta. Eta ez nago bereziki kezkatuta Skynet esnatuko delako eta denok esklabo bihurtuko gaituelako, edo nire unibertsitateko lanetik botako nautelako, nire lana merkeago eta azkarrago eta hobeto egingo duen zerbait asmatuko dutelako. Kezkatuta nago, hizkuntza eredu handiek adierazirik gabe funtzionatzen duten adierazleekin lan egiten dutelako. Testua osatzen dutelako probabilistikoki, erreferentearen zentzurik gabe. Mundua dirudien, mundurik gabeko mundu bat marrazten digutelako. Ereikita daudelako sinesgarriak izateko, ez fidagarriak izateko. Iturriaren kontzeptua deusestatzen dutelako. Erdian jartzen direlako. Giza interakzio simbolikoa dirudien, baina ez den prozesuak ugastun batek, munduko ugastun simboliko guztiok, inoiz, inola, inon egin ahalko ez dituzten abiadura eta kantitateetan produzitu ditzaketelako. Uste dut azelerazioa dakartela, baina azalerazioa ere bai. Batetik gogorrago eta azkarrago egingo dugu lan, gauza gehiago enkargatuko dizkigute, presioa areagotu egingo da, bestetik azal gehiago jango dugu eta mami gutxiago. Azalaren azalera handitu egingo da, eta mamiaren muina txikitu. Zinemak mugimenduaren ilusioa eskaini zigun bezala, adimen artifizial sortzaile hauek kognizioaren ilusioa ekarriko digutela uste dut. Testuaren aroa atzean utzi eta testu ostean, postestuaren aroan murgiltzen ari garela iruditzen zait. Behar bada postirakurri eta postidatzi egingo dugu hemendik aurrera, eta postpentsatu. Kezkatzen hauena da uholde bat izango dela. Ez da sirimiri suabe bat izango, edo udako ekaitz freskagarri bat. Uholde bat izango da, amaierarik gabeko monzoi bat. Bada, antza denez, jada. Ez da lehiatzerik izango, email bat eskuz idazteko, zezapire interesantea, ez da, email bat eskuz idatzi. Eta, eta, eskuz idazteko behar dugun denboran, crawler batek beste 1.000 webgune eskarapeatu baititu indarrutxez eta zabaldu ditu GNI batek testu oste berriak 1.000 milioi bat bilioi europar webgunetan, forotan, sare sozialetan. Beraz, esan dizudan bezala, nire oso kezkatuta nago. Batez ere, inguruan geroz eta sarriago entzuten nahi naizelako guk egiten ez badugu beste batzuek egingo dute, eta ez baduzu AA erabiltzen atzean gelituko zara bezalako argumentuak. Ez naute kezkatzen makina ikasketan edo ikasketa sakonean egindako aurrerapenek, baina bai garapen hauetan oinarrituta agertzen hasi diren dispositibo eta artefaktu ezberdinekiko zabaltzen eta sendotzen ari garen diskurtsoek. Aurrera joan beharraren izenean ezote ari gara pixka bat lemming bihurtzen ari. Hortaz, eta amaitzeko, ibilbidea presuratu eta guztiz antihistoriografiko honetatik abiatuta. Zer egin? Zein da komunikazio ona? Nondik heldu? Iruditzen zait bi posizio edo sistema etiko aldi bereko daudela, ez oso kompatibleak, baina bai aldi berean ematen direnak gure gizartean. Batak guk egiten ez badugu beste batek egingo du dio. Eta nagusia da, bai adimen artifizialari dagokionez, bai armagintzan, bai petrolio, bai ikatz, bai uranioaren erabilpenean, gauzak horrela daude guztiak, gauzak horrela dira bihurtzeko asmoz.
Bestetik, eta pixka kontrara, guk egiten ez badugu ez du inork egingo proposatzen da baita ere. Eta saihestezinean baino desiragarrian jartzen du indarra. Ezinezkoa egingarri bihurtzeko asmoz. Nire ustez biak daude gugan, bai herri bezala eta bai pertsona bezala. Baina kezkatzen nau, IKT-en garapen eta kontzeptualizazioan nolako indarra hartu duen lehenak. Nire ustez, egia da teknologia gehiago behar dugula, baina ez ohiko zentzuan. Desertoren eguneroko ibilera isilpeko, diglosiko hauetan ikasi duguna erabili beharko genukela uste dut, teknologia berriak asmatu eta zabaltzeko. Interfaze leguindar berri bat behar dugu. Ez bakarrik euskeraz, euskaratik. Eskalak, erritmoak, lehentasunak, logikak, erreferenteak, adierazleak, probabilitateak, euskaratik, euskarak okupatzen dituen eta okupatzen ez dituen posizioetatik pentsatuko dituen interfaze sorta bat. Hor bai ikusten dut aurre interesgarri bat. Aurre teknosozial berriak, aurre gureagoak behar ditugula iruditzen zait. Eta behar bada aurre berri hauek atze deitzen ari garen horretan daude. Nork esango zigun, Marshall McLuhanek arrazoia zuen, modua da mezua. Eskerrik asko. Zerbait Gauza asko esan ditut, beraz, ez zuen. Nik galdera bat egingo dizut, eskaera bat. Komunikazioa definitzeko bat, eskatuko dizut. Asko bota dituzu, aukeratu. Komunitatea. Entzun da? Zurea bai behintzat. Komunitatea hitza, aukeratu duzu, komunikazioa definitzeko, zakura botako dugu, eta eskerrik asko, lengoz. Hala, mi esker. Estitxu Garai Artetxeren txanda, orain, bidegurtze honetan arditzak egun erabakien inguruan hitz egingo digu berak. Ezagutzen duzue? Estitxu Garai Artetxe Gordexolan jaio zen duela 39 urte. Komunikazioan doktorea da, eta aurretik publizitatea eta harreman publikoetan lizentziatu eta gizarte komunikazioa masterra egin zuen. Irakaslea eta ikerlaria da EHUn, nik ikerketa taldea zuzentzen du eta urtarriletik EHUko Bizkaiko kampuseko eta komunikazioko errektore ordea da. Unibertsitate jardueraz gain, marketing eta komunikazio aholkulari lanetan aritu da eta komunikabide ezberdinetako kolaboratzaile izan da. Aurrera, Estitxu. Kaixo, arratzalde on guztioi. Lehenengo eta behin eskerrak eman behar dizkizuet komunikazio foro honetan parte hartzeko aukera emateagatik. Ze benetan ikusita publikoan zelako kapital komunikatibo daukagun, benetan iruditzen zait hori dela, ezta? Topaleku bat eta foro bat. Eta gainera pixkat unkituta ere banago, aukera eman didalako berriro ere topatzeko karrera sasoiko jendea, nirekin ikasleen mugimenduan ibilitako jendea, lankideak ikusteko, fakultateko jende pilo bat dago hemen momentu honetan asko ikusten ez dudana. Eta batez ere ikusten dut komunikazioaren alorrean asko dakien jendea dagoela hemen. Hortaz, hausnarketa foro batetara etorri naizela sentitzen naiz, eta horregatik eskerrak ematen dizkizuet. Komunikazioan zabiltzatenez, ondo jakingo duzue, edozein komunikazio pieza prestatzen duzunean, oso importantea izaten dela pentsatzea zein den hartzailea eta pentsatzea zein izango den mezua. Eta normalean mezu hori bukaeran eman ohi da. Nik pelikula honetan hasieratik esango dizuet zein den hiltzailea eta hasieratik oso garbi utziko dizuet zein den eman nahi dudan mezua. Orduan hasiko naiz bi aldarrirekin. Bai? Lehenengo aldarria.
jende guztiak ez daki komunikazioari buruz. Ematen du zerbait, oso jakina, ezta? Normalean ez da horrela izaten. Eta komunikazioan lan egiten dugunok ondo dakigu ez dela horrela. Komunikazioari buruz danek pentsatzen dugu dakigula, danek ematen dugu iritzia, eta egia da, komunikatu guztiek komunikatzen dugula ere zarantzan jarriko nuke. Bai? Hitz egin, guztiok hitz egiten dugu, modu batetan edo bestean, baina komunikatzeko beharrezkoa ere hartzaile bat eta mezu bat iristea. Hortaz, ez dakit guztiok komunikatzen dugun, baina komunikazioa jardun profesional bat da, eta komunikazioari buruz ez dakigu guztiok. Horregatik aholkularien lana, eta horregatik besteak beste unibertsitatean ikasten eta irakasten dugu komunikazioa. Hortaz, lehenengo aldarria hori. Eta bigarren aldarria. Bigarren aldarria da, komunikazio aholkularion lana, da lan bat ezinbestekoa momentu honetan, izenburuak dioen moduan bizi dugun bidegurutzean. Konpromiso sozial izugarria daukalako gure lanak. Eta hau esaten dut ere aldarrikapen moduan, behin eta berriro azaldu behar izan dudalako nire bizitzan, zergatik aukeratu nuen publizitatea eta harreman publikoak ikastea. Askotan, eta askotan, aipatu didate, jo ez ditxu, ez dator zure izakerarekin bat, publizitatea, ikasten ari zara. Izango balitz moduan deabruak sortutako karrera bat. Egia da, deabruak sortutako karrera bat dela, azkenean egia da, publizitatea oso lotuta dagoela kapitalismoari eta jardun komertzialari. Baina, beti sinistu izan dut komunikazioa erabili daitekela ere eta erabili behar dela eta beharrezkoa dela beste gauza batzuetarako. Eta gainera, gaur egungo komunikazioa lantzeko modu modernoa bat datorrela erabat nik neukan bulkada horrekin. Balioek gero eta garrantzia gehiago daukatelako eta estrategiak ere garrantzia handia daukalako. Hortaz, bi aldarrikapen hoiek aipatuta, nire hitzaldi hau bi adibiderekin ardaztuko dut. Eta espero dut interesekoak izango direla. Batetik, direlako azken boladan eskuartean eduki ditudan bi komunikazio jardun garrantzitsuenak, eta bestetik uste dudalako interesa ere piztuko dutela. Euretako bat izango da, bakizue duela gutxi hauteskundeak eduki ditugula unibertsitatean, irabazi genuen, arrakasta kasu bat da, eta arrakasta kasuek beti pizten dute atentzioa. Baina arrakasta izan aurretik arrastaka ere ibili ginen, eta arrastaka ibili ginen sasoi hori ere bada komunikazioan oso interesgarria. Eta hau esaten dut, guk ere kanpainan askotan eukitzen genituelako gomendioak, beste unibertsitate batzuetako aholkulariek eta esaten ziguten, guk egin genuen kanpaina bat, oso polita, agian baliagarria izan daiteke, eta guk gure artean komentatzen genuen, esaten genuen, baina irabazi zuten, edo galdu zuten. Honek ez du esan nahi, oso kanpaina komunikatibo ona, ezin daitekenik egin eta gero galdu, inondik inora ere ez. Kanpaina komunikatibo bikainak egiten dira, gero emaitza hain onik ez daukatena. Baina, erabiliko dut batetik, kanpaina sasoiko adibide batzuk jarriko ditut, eta beste batzuk, momentu honetan, arrakasta eduki genuenez, komunikazio errektore orde ere banaiz, Bizkaiko kanpusekoa ere, eta haukagu beste erronka komunikatibo polit eta potolo bat, Euskal Herriko Unibertsitatea bezalako erakunde handi batetan. Orduan, bi adibide horiek erabiliko ditut, eta nola jakin nuen txerrenek metafora bat erabiliko zuela, pentsatu nuen, ez naiz ni gutxiago izango, eta nik ere metafora bat erabiliko dut, eta orduan metafora batek ardaztuko du nire hitzaldi txiki hau. Eta metafora hori izango da anatomia. Lasai egon zaitezte, ez dut bisturirik aterako, ze gorputz hau, ez dago hilda, gorputz hau, bizirik dago. Badakizue gaur egun, gero eta gehiago dakigu anatomiari buruz, eta uste dut, kontzientzia daukagula,
mikrobiota orekatua oso importantea dela, bai? Bagizue hor mikroorganismo ezberdina dauzkagula, batzuk dira bakteria txarrak, besteak onak, oreka, da importantea. Bueno, komunikazioan berdina gertatzen da. Zer gertatzen da, erakundeetan badaudela interes batzuk, eta interes horiek dira bakteria batzuk, bale? Interes ezagunena izan daitezke irabazi asmoak, alegia dirua irabazi nahia, bai? Eta interes horiek legitimoak izan daitezke. Zer gertatzen da, bakteriekin moduan, asko areagotzen badira eta presentzia handia badaukate, sortzen dute desoreka bat. Orduan, nire ustetan, komunikazio aholkularien lana, orain azalduko dizuedan prozedura guztiaren ondorioz, bada bakteria onak ere mikrobiotan presente daudela bermatzea. Hori da gure lanetako bat. Izan ere, pasatuta aurrengo atalera, bihotzera, gaur egun komunikazioan balioek garrantzi izugarria daukate. Orain arte komunikazioan eta urte luzetan, eta unibertsitatean nirekin batera ikasi duzuenok badakizue hau, USP deitzen zan sistemak zeukan erabateko garrantzia. Hau da, Unique Selling Proposition ingelesez, bai, ingeleseko akronimoa da, eta esan nahi du salmenta proposamen bakarra. Alegia, zuk pentsatu, bai, zure produktuak ze ezaugarri bereizgarri daukan, merkeena da, ondoen garbitzen du, edo zure erakundea zertan den punterengoa, eta horretan ardaztu zure komunikazio guztia. Zer gertatzen da? Gaur egun merkatua dira oso lehiakorrak, eta zu izan zaitezke merkeena, baina hurrengo egunean, alboan, zabaltzen dizute, merkeagoa den beste toki bat. Orduan, erakundeak horretaz jabetuta, areta gehiago pasagara emotional selling proposition gisa ezagutzen denera. Hau da, emozioekin konektatzea. Eta hau ez da zerbait xaloa, eta hemen dator ere gure lanbideari kritika, eta hau Naomi Kleinek oso ondo azaltzen du. Bai? Ze markak pasa dira saltzetik produktuak, saltzera identidadeak, izateko moduak. Eta honek badauka oso parte arriskutsu bat, azkenean izateko moduetan eta desiragarriak diren gauzetan eraginten alegintzen direlako, baina badauka parte bat nire ustez oso baliagarria eta erabilgarria dena. Eta da joko zelai berri bat jartzen dio komunikazioari. Ez daude bakarrik irabazi asmo horiek. Erakundeek badaukate ere erantzunkizun bat. Bai? Gure alorrean ezagutzen da gizarte erantzunkizun korporatibo gisa. Eta askok esango dute, hori zurikeria hutsa da, hori erakundeek erabiltzen dute marketingerako eta gero gezurra da. Hortik egon daiteke eta hortik datoz greenwashing, pinkwashing, purplewashing eta termino guzti horiek, eta hortik egon daiteke, baina honek aukera bat ere ematen du. Azkenean erakundei eskatzen dieguna beste zerbait ere badelako. Eta komunikazio aholkulariek hori bermatu behar dugu. Orduan, edozein erakundek zehazten duen lehenengoa dira balioak. Bai? Guk egin genuen kanpainan, eta orain Euskal Herriko Unibertsitate gisa ere egiten ari gara lanketa hau. Zeintzuk dira gure balioak. Kanpainan geundenean, balioak nolabait markatu genituenean, oso garbi ikusten genuen, gure proiektua izan behar zela proiektu bat askoz parte hartzaileagoa. Ze unibertsitate komunitatean bazegoen sentimentu bat urruntasunarena, gobernantzan parte hartzeko aukerarik ez eukitzearena, eta balio hau nolabait komunikatzeko beste modu bat horizontalagoa izan zen ezinbestekoa. Eta gero jarraitu bazen uten pixka kanpaina, balio hori izan zen ardatza ere leloa esartzeko, gure leloa denon artean izan zen, oso koherentea balio horrekin, baina ez hori bakarrik, eragiten dio guztiari eta hori da hitzaldian azalduko dizuedana. Kanpaina ere eta gure programa egiteko modua ere izan zen modu parte hartzaile eta kolaboratibo bat. Eta hau ez zen izan nolabait zerbait erabili genuena entzute bira bat askotan egiten diren moduan eman dezan entzuten ari zarela. Ez. Guk benetan osatu genuen horrela gure programa. 500 ekarpen baino gehiago jaso genituen eta horiek dira programan daudenak noski gure balioekin bat etorrita. Entzun genituen gauza guztiak ez genituen programan sartu, baina asko bai. Eta azkenean balioek eragiten diote guztiari. Balioak esartzen direnean, adibidez, jarriko dizuet
Beste adibide bat, ez dena zehazki aipatu bizkizuetan bietakoa, baina interesgarria da. IKEA multinazional bat, bai? IKEAk bere balioen artean dauka aniztasuna. Eta orduan, IKEAko komunikazio zuzendariak azaltzen zidan gure balioen artean aniztasuna dagoenez, gu goazenean edozein herrialdetara, beti egokitzen dugu gure seinaletika guztia, gure publizitate guztia, toki horretako hizkuntzara. Eta azkenean balioek, gero, jarduteko modua ere markatzen dute. Eta ez dira hutsalak, benetan, enpresa kudeaketa modernoa bada. Horregatik, komunikazio aholkulari moduan, balioak ezartzean, bai, enpresak benetan sustraitua edo erakundeak sustraitua izan nahi badu, bere lurraldean konpromesu batzu ditu. Orduan, komunikazio aholkulario gure lanak txarto egiten dugu, aholkularitza horretan, adibidez, hemen, Euskal Herrian, espada hizkuntza aholkularitza bat egiten edo hizkuntza hausnarketa bat. Hizkuntza plangintza bat behar dut erakundek. Ze bestela, mesedez ez jarri zure balioen artean, lurraldearekin, sustraituta zaudenik, edo daukazunik, konpromesua berdintasunarekin. Eta berdintasuna askok daukate balioen artean, baina gero ikusten duzu adibidez, zeintzuk diren euren jarduteko moduan, badibez, zuzendaritza taldeetan zenbat emakume dauden, bai? Eta azkenean komunikazio estrategikoak horri ere eragiten dio. Eta hori da, hurrengo pausua, burmuina, bai? Balio batzuk ezarri ditugu, eta por cierto, Euskal Herriko Unibertsitatean egiten ari garen lanketan, ezin dizuet asko aurreratu, orain bete-betean ari gara honetan, lanketa hau egiten, baina euskalduntasuna bai bada balio bat, lehen etxiko duguna, eta esan diezazueket gauzatxoak datozela, eta aldaketa politak ikusiko dituzuela, horraino bakarrik. Bale? Burbuinera salto egiten dugu, balioak ezarri ditugu, eta gero, balioien arabera, oso importantea da estrategia zehaztea. Ezaguna da AMI analisia, bai? Badakizue AMI analisian nolabait ikusten dela zer den jendartean dagoena kanpo mailan, zeintzu diren kanpo mailan egon daitezken aukerak eta mehatxuak, bai? Jendartean mugitzen den, eta jendartea mugitzen den horretan, claro, gure balioen arabera, guk ere posizionamentu bat hartu behar dugu, adibidez, orain. Mikrobiota pixkat alteratuta daukaten, bai, erakunde batzuek, esaten dute aukera ikusten dutela armagintzan. Bai, hor mikrobiota uste dut dagoela alteratu xamar, bai? Orduan, klaro, egiten denean analisi estrategikoa, segun eta zure balioak zeintzuk diren, bai, aukera moduan ikusiko duzu hori, edo mehatxu moduan ikusiko duzu hori. Ze balioek asko markatzen dute analisi estrategikoa. Eta hori da, kanpo analisia, kanpoan dauden faktorek nola eragiten diguten. Eta gero dago, barne analisia hori bezain importantea dela, amiaren ia, eta ia ez dut aipatuko inteligentzia artifizial moduan, ez hartu txupitorik, ia amiaren partea, bai? Eta hor daude, barne mailan gu dauzkagun indarguneak eta dauzkagun ahuleziak. Ere oso importantea direla. Orduan, analisi estrategikoa egiten duzunean, guk adibidez kanpainan egin genuenean, zu daukazu hautagai bat, eta hautagai horrek badauka izakera bat. Eta izakera horrek ematen dizkizu, noski, aukera asko. Gertukoa bada, empatikoa bada, zure marka eraikuntza asko sobeto doa. Lehen aipatutako balioekin, bai? Azkenean, koherentzia komunikazioan da ezinbesteko elementu bat. Orduan, egiten da, balioen ostean egiten dugu analisi estrategikoa, bai? Eta analisi estrategiko honetan, ezinbestekoa da gure marka errelatoa, bai? Marka bat, eta uste dut hitzaldi askotan esan dudala, eta espero dut jada jendeak pixkat jakingo duela, baina marka bat ez da logotipo bat, bai? Marka bat da ipuin txikitxo bat, errelato txiki bat, oso narratiboa da marka. Marka da, adibidez, erabiliko dut. Batzutan nire burua erabiltzen dut honetarako, baina orain erakunde bat erabili dezake dela. Adibidez, Euskal Herriko Unibertsitatea, bai? Zer da marka? Bueno, marka bada Euskal Herriko Unibertsitatea aipatzen dugunean sortzen den, galdetuko banizue kesuei, galdetuko banizue, zer da Euskal Herriko Unibertsitatea? Hor, bakoitzari jada etortzen zaizkizu ezaugarri batzu burura, bai? Deskripzio txiki bat, narrazio txiki bat. Hori da marka. Eta hor agertzen diren ezaugarriak dira marka eraikuntzaren parte.
Zer gertatzen da? Beti marka eraikuntzan dagoela joko bat, bai? Marka identitatearen artean, alegia, zer garagu, benetan eta zer izan nahi dugu, zer garagu bezain importantea da zer izan nahi dugu, bai? Eta hor egin ditzazkezu aldaketak. Eta gero, marka eraikuntzan funtzeskoa den beste hanka. Marka irudia, alegia da benetan marka. Nik galdetzen badizuet, ez du inporta guk zer nahi dugun, erakunde moduan, galdetzen badizuegu, zer da Euskal Herriko Unibertsitatea, ze ezaugarri agertzen diren oro bat. Bai? Eta hori dira benetako marka. Orduan, markagintza da langintza bat alegintzen dena biak berdintzen. Baina bia puntua da, esan dizuedan, hausnarketa estrategiko hori balioetan oinarritutakoa. Bale? Orduan, prozesu guzti honekin, esan nahi dudana da, komunikazioak benetan gaur egun nire ustez badaukala gaitasun eraldatzaile bat. Ze bizi garen sasoiotan, non arriskuak hainbeste diren, non ziurgabetasuna hainbestekoa den, bueno, Txabi jarri gaitu atzera begira. Nik uste dut komunikazioan ezinbestekoa dela etorkizunera begiratzea. Eta pentsatzea nolako etorkizuna nahi dugun, eta horren ondorioz, ze balio sustatu nahi ditugun gure erakundetatik, eta balio horiek nola lagunduko diguten ere eraikitzen ez bakarrik erakundeak baizik eta herria. Eta gara dauzkagu arteriak, komunikazioa. Komunikazioa esaten dudanean dira komunikazio mixean dauzkagun aukera ezberdinak. Orduan, komunikazioan badago kontzeptu bat ezinbestekoa dena, nik uste dut teorikoki oso ondo ezagutzen duguna, dela segmentazioa, alegia, bereizi zure publikoak, baina bereizi benetan, eta egokitu mezuak benetan. Eta hau, gure kanpainaren arrakastaren nik uste dut gakoetako bat izan zela. Guk oso bereizita geneuzkan mezuak eta iristeko bideak ikasleekin, eta ikasleekin egin genuena izan zen batetik aurrez aurre eurekin topatzeko guneak eskaini, bizkotxoa eta txokolatea banatu genituen, eta arrakastatxua izan zen, beti badakizue opari kontzeptuak ondo funtzionatzen duela, baina horretaz gain sortzen zelako toki bat haiekin egoteko eta gure proposamenak asaltzeko honengatik batez ere. Bestetik, TikTok kanal bat zabaldu genuen, non bi TikTokerrek egiten zituzten kriston ganberradak, eta nik momentu askotan pentsatzen nuen eskatuko diet esabatzeko. Baina gero ikusten nituen like kopuruak, eta esaten nuen, ez ditu, ez da millennial boomer bat zara, osea, ja. Utzi Jesu gazteei funtzionatzen ari delako. Bai? Oso importanteak izan ziren sare sozialak gure kanpainan. Eta gero ere egin genuen podcast bat, zuzenean, Aula Magnan. Eta podcasta ere izan zen bastante ganberroa. Aitortu behar dizuet, baina bete genuen Aula Magna ikaslez, eta izan zen beste modu bat, zuzeneko podcast bat, non ikasleak igotzen ziren, Elena kafetegikoa igozen, izan zen benetan, ez dakit, parte hartzearen itxura hau, benetan komunikatiboki ere erabili genuen. Bai? Eta gero, beste kanaletan ere, uste dut adibidez publizitatean, dela beste komunikazio bitarteko oso ezagun bat, ezinbestekoa dela gaur egun bizi dugun saturazioarekin, saturazio izugarria daukagun mezuekin, sortzailea izatea eta ezberdintzea. Adibidez, gure programa helarazteko, sortu genituen, badakizue, hoteletan, nola ateetan jartzen diren zintzilikario batzuk, no molestar, ez molestatu horrelakoak, horrelako batzuk sortu genituen, jarrita parkatu molestatzea, eta beste aldean, gure leloa eta QR batetan programa. Orduan, irudia oso polita zen, zer ziren irakasleen pasillo guztiak, zintzilikarioz josita, eta da modu bat ezberdina behintzat, jendeari programa helarazteko. Orduan, mesedez, sormena, bai? Sormena da komunikazioan ezinbesteko osagaia, sormena. Harreman publikoak, oso gitxi hitz egiten da, komunikazioari buruz ari garenean, harreman publikoi buruz, eta ez dakizue zelako garrantzia daukaten harreman publikoek. Definitzea zeintzu diren interes taldeak, ondo jakitea zeintzu diren gure gaiari buruz, hitz egiten duten kazetariak, haiekin harremana lantzea, unibertsitate barruan ere, ikasle taldeekin, bilerak egitea, hor kriston lan egin genuen, eta uste dut horrek ere gure emaitzan asko lagundu zuela. Eta gero komunikazioari buruz ari garela, hitz egin dut asko markari buruz,
baina ere ezinbestekoa da markatik pasatzea markora, bai? Framinga. Alegia, lanketa bat egitea markatzeko zuri buruz hitz egiten denean edo gai horri buruz hitz egiten denean nondik helduko zaion. Eta honetan funtsezkoa izan zen aurkeztea gure hautagaia bestearen aurretik, eta jada guk markatzea, ze bageneukenez analisi estrategikoa, bagenekien gauza batzuetan oso ondo geundela, baina bagenekien ere zeintzuk ziren gure ahulguneak edo gure kontra erabil zitzaketenak. Adibidez, kudeaketan esperientziarik ez eukitzea, eta bar. Orduan zer egin genuen, hasieratik hautagaia aurkezten duzunean, estali zuloiek komunikatiboki, eta jada adierazi, kriston esperientzia, kudeaketan, hau eta bestea. Orduan, zuk markatzen duzu, hasieratik nola hitz egingo den zuri buruz. Eta gaina aurkezten duzunean, eta zergatik aurkezten zaren, markatzen duzu ere, zeintzuk izango diren kanpainako gaiak. Eta hau izan zen, nire ustez, guk ondo egin genuen zerbait, eta kanpainako gaiak izan ziren, lehenengo elkarrizketetan, jada, gure rektore maiteak, Jose Rabengoetxeak, jarri zituen gaiak. Eta uste dut horretan ere asmatu genuela. Bukatzeko komunikazioarekin, bada aipatu nahi dudan beste kontu bat, eta oso adibide garbia da nola balioek eta estrategiak ere eragiten dioten gero komunikazioan aukeratzen diren kanalei, eta da orain ja Euskal Herriko Unibertsitate bezala, bakizue erabakia hartu dugula isa sare soziala usteko. Eta horre egin dugun analisi horretan funtsezkoa izan da bide hau guztia, eta jakin zazue lantzen ari garela jada, Fedibersoan egoteko modua, eta aholkularitza ere eskatzen ari garela, gure nodo propioa sortu alizateko, eta horre ere tresna hori askoz gehiago datorna bat gure balioekin, bai? Kodirekikoa askea, izan dadin benetan tresna komunikatiboa gure unibertsitatearentzat. Eta honekin guztiarekin, hasieran aurreratu dizuedan mezu hori borobiltzeko eta komunikazioak daukan garrantzia behin azpimarratuta, uste dut komunikazioak eta gaur egungo jarduteko moduak ematen diotela gorputz horri arima. Eta gu nahi ditugu erakundeak benetan konprometituta daudenak, nahi ditugu erakundeak balioen arabera mugitzen direnak, eta horregatik komunikazioa da komunikazio eraldatzailea. Hala ulertzen dut nik komunikazioa, hortaz, hemen zaudeten guztiok eta ez zaudetenok, segi dezagun eraldatzen eta segi dezagun komunikatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ez ditxu, tripak ere pixka bat erakusteagatik, anatomia horretan. Galderentzat beste tartetxo bat, bigarren aukera bat, galderak egiteko, ekarpenak. Ona, txena, mikrofonoa. Bale, gauza kriston peia estatu egituzu, dana estupendamente beretan. Eta, kuriosamente, asa dituzuen gauza gehienak esaten zuen bitartean, iradoki didena da ezakarrik enpresa edo erankude baten edo entidade baten abezik eta marka erabiltzea individuo bezala. Gero eta putxoa markatua dagoela. Eta ez naiz inongo espertorik ez da, baina bai adibidez musika ingurutik natorrelako eta hor asko igartzen dut, bai talde batek, bai entitate batek bere marka sortzen duela, baina kuriosamente orain publizitatea egiten duena eta publizitatea jasotzen duena unidirekzionala izan beharrean guztiz bidirekzionala dela. Hau da, guk talde bezala publizitate bat edo marka bat markatzen du publikarekiko, baina publikoak bere marka propioa dauka zeinak baldintzatzen duen gudakogun jarrera. Baralako gauza zikliko modu bat, bentsat hori apur bat ikusten duena. Lehen adierazi duzu apur bat etorkizunera begira egon bar garela. Ziklo horren etorkizuna nolakoa dela uste duzu? Eskerrik asko galderaengatik. Hain zuzen ere jarri dudanean binomio hori marka identitatea eta marka irudia da zuk aipatzen duzun ziklo hori. Eta biek eragiten diote elkarri etengabe.
Zuk ezin duzu egin diseinu bat marka identitate batena, jakin gabe marka irudia zein den, alegia jendeak nola ikusten zaituen, horrek eragiten zaitu etengabe. Baina hori da zuk landu behar duzuna. Alegia, eragiten zaituen arren, benetan analisi estrategikoan elementuren bat badago, zuk ikusten duzuna, hori ez dela zure identitatea, ez datorrela izan nahi duzun horrekin bat. Hori landu behar duzu markagintzaren bidez, eta zure mezuak ere horra bideratu. Ze bestela eta politikan pilo bat gertatzen da, eta hau da kondena bat. Hauek bai direla arimarik gabeko erakundeak horrela jarduten badugu. Ze azkenean da, zu jartzen duzu horre demoskopia, neurtzen, jendeak zen nahi duze pentsatzen du, eta ez daukazu proposamen ideologiko serio bat, eta egokitzen duzu guztia, jendeak nahi duenaren arabera, zer da hori? Hori ez da politika. Zen niretzat, hain zuzen ere, jarduteko modua, da, zuk badaukazu, aldez aurretik, zure, eta politikara ekarrita, baina erakundetan berdina da, Baukazu, zure proposamen politikoa, edo badauzkazu zure erakundearen balioak. Eta beti ere, zu aleginduko zara, eragiten horren arabera, eta komunikatzen horren arabera. Noski aintzat hartu behar duzu, zein den jendearen iritzia gai bakoitzean, jakiteko momentu bakoitzean, nola bidali mezua, ze urratxe eman, baina beti norabide jakin batetan. Ze haize honik ez dago, nora doan ez dakienarentzat. Eta hori ezinbestekoa da, orduan, estrategiari buruz ari naizenean, eta politikan hau nabarmena da, eta nora eza hori izan daiteke ere musika talde batena, etengabe jendeak jantzen badizu soinekoa, eta zuk espadakizu ze soineko jantzi nahi duzun. Hori arazo bat da. Baina kontutan hartu behar duzu ze soineko jantzen dizuten. Pentsatzeko erantzi nahi duzun, mantendu nahi duzun, baina jarri duzuna adibidea oso adibide ona da, markan topatzen garen bi elementu horiekin. Norberak proiektatu nahi duena, eta gero jendeak nola ikusten zaituen. Eta gero aipatu duzu marka personalena. Noski, gaur egun personak ere, marka moduan hartzen dira, ze azkenean da ikuspegi estrategiko bat. Politikariekin oso nabarmena da, musikariekin ere egiten da, eta beti talde baten barnean, musika talde baten barnean, gainera bi marka daude elkarrekin jokoan, taldearena eta musikariarena. Ze komunikazioaren alorrean badakigu askoz engagement, askoz lotura gehiago sortzen dutela personek, erakundek baino. Orduan, aurpegi bat jartzea, erakundea edo musika taldea ordezkatzen, beti da oso baikorra, eta sareetan adibidez beti sortuko du. Askoz interakzio gehiago, eta izango da eraginkorragoa. Eskerrik asko. Beste galderaren bat. Ez. Bueno, estitxu, zuri ere galdera berdina ingo dizut, momentutxo baten, hitza. Komunikazioa definitzeko hitz bat. Asko eta asko, aipatu dizkibuzu zure hitzartzean, aukeratu bat. Estrategikoa. Estrategikoa. Bale, hori ere, zakura. Eskerrik asko. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9 eta 10 nortasuna sarean jardunaldi. Eta 11 ikasketa, azkar esaten da. Baina nola heldu gara honaino? 2016 garren urtea bizurtea izan zen, 376 egunekoa. Rion Olinpiar jokoak egin ziren. Grabitazio uinen aurkikuntzaren berri eman zen. Nazio Batuen erakundeak Lekaleen nazioarteko urtea izendatu zuen, eta horoskopo txinatarrak berriz tximinoarena. 2016an bete zituen Twitter sare oraindik sozialak 10 urte, eta orduan jaio ziren TikTok eta Mastodon. Eta 2016an Hernaniko Iturolan hilabete batzuk lehenago Tapuntu kooperatiba sortu zuten 3 gazte eta lerden gogotxuk erditu zuten lehenengo nortasuna sarean. Gaia, negozioek sarean arrakasta lortzeko gakoak. Horrela, suabe-suabe hasteko. Geroztik urtero egin dugu jardunaldia, salbuespenik gabe, baita salbuespen egoeran ere. Askotariko gaia jorratu izan ditugu, beti ere euskara, komunikazioa eta teknologia zehar lerro izan da. Hitz egin dugu sarean saltzeaz, ikusgarritasunaz, krisi garaiko komunikazioaz, influentzerra gonbidatu ditugu,
testuaz eta markaz marmarrean ere aritu gara, ustezko betaurreko morei koloreak atera dizkiegu eta avatar bat ere sartu zaigu gure lana egitera. 10 edizio, Iturolatik Koldo Mitxelenara eta handik Santelmo Museora. 54 parte hartzaile eta horietatik 31, erdia baino gehiago, emakumeak. Nortasun bisuala ere aldatu dugu. Gure komunitatearentzat eta guretzat interesgarri izan daitezkeen gaiak euskaraz eta doan ematen saiatu gara. Eta komunitate hori haziz joan da urtez urte. Eta kompetentziaz hitz egin baino, nahiago izan dugu elkarreragina eta elkarlana sustatu, gu bezala komunikazioaren bueltan lanean dabiltzan kooperatiba eta agentziak gure eromen honen parte egin ditugu. Eta jarraitzen dugu, sarea saretzen, nortasuna sarean jardunalditik kanpo ere. Zer aterako den hortik? Auskalo, baina horren parte izan nahi dugula garbi daukagu. Komunikazioaren eremu zabalean lanean gabiltzanok, badakigu komunikazioa egiteko gako eta trikimailuak ez daudela liburu batean idatzita. Komunikazioa egin behar dela. Eguneroko esperientziak ezinbestekoak direla bide berriak asmatzeko. Euren ibilbidean komunikazioa lortzeko bideak arakatzen dabiltzan 3 esperientzia ekarri nahi izan ditugu gurera, guri ere lagunduko diguzuelakoan. Jurdinak errelatoetan jarriko du fokua, nola egin dezakegu komunikazioak etorkizun desiragarriak sortzen laguntzeko. Ainoak euskarak markagintzan duen tokia hitz egingo digu, gure markan euskara txertatzeak sortzen dituen mugetaz eta irekitzen dituen aukeretaz. Eta azkenik Matxinek Fedibertsoaren unibertsoa aurkeztuko digu eta bertara salto egiteko moduak azalduko dizkigu. Beraz, aipatu moduan, Jurdina zurekin hasiko gara, Jurdina Arnau Roig aholkularia da bera, eta errelatoen inguruan arituko gara berarekin. Jurdina Arnau Roig, La Selva del Campen jaio zen duela 33 urte, Tarragona barnekaldeko herrixka batean. Kazetaritza ikasketak egin zituen eta hedabidetan naiz komunikazio politikoan aritu izan da. 2018 urtearen bukaeran etorri zen Euskal Herrira, Kataluniako TV3 telebista publikoko korrespontxal moduan. Etorri eta 5 hilabetera, Euskarako abat maila aterata, minbizia diagnostikatu zioten. Inurri elkarteko lehenengo bazkidea izan zen, eta Dragon Cancer podcasta abiatu zuen besteak beste. Orain divulgazioan dabil eta bere proiektu pertsonalaren bitartez komunikazio eraldatzailea sustatzen du, ikuspegi feminista eta alduntzaile batetik. Kaixo, ezkerrik asko. Jurdina, lehenengo galderarekin, hola, zuzenean. Komunikazio politikoan aritu izan zara, eta besteak beste, 2023an liburu bat idatzi zenuen, Alba Siderarekin batera, Guía práctica contra la extrema derecha, entender y combatir los nuevos fascismos de todo el mundo, izenekoa. Orain diozu, liburuan aurreratu zenituztenak betetzen ari direla. Zer da aurreratzen zenuten hori? Lehen eta behin ezkerrik asko, hori bat da hemen egotea, badakizu euskera ez da nire lehen hizkuntza, osea, katalanez lan egiten dut orokorrean, orduan, esfortzu bat ingo dut, eta barkatu akatz bat badaude, o akatz batzuk badaude. Liburu buruz, gaur egun ikusten ari gea,
hemen badago ofentsiba bat, no? Azkenean ofentsiba internazional bat da, eta politiko, sozial eta komunikatiboa da ere bai. Azkenean askatasunaren izenean aurkezten dute, no? Baina badakigu benetan ez da hori, eta diskurtso horien atzean benetan populismo, erreakzionaria eta autoritarismoa daude. Helburua superargi dago, eta ikusten ari gea zer pasatzen ari den, baina betiko privilegioak indartzea da. Azkenean da, badaude bi tipo de pertsona, bi pertsona tipo, ez dakit nola esaten. Baina batzuk merezi dute privilegio eta balioak batzuk, eta beste batzuk ez. Osea, ni Kataluniakoa naiz, eta nire hizkuntza da katalana, eta emakume naiz, eta lesbiana bat naiz, eta minbizi badakala, tala, nire privilegio, osea, merezko menos derechos, no? Que otros. Horretarako, ofentsiba hori egiteko, nazioarteko aliantzak sortu dituzte, eta teknologia politiko sofistikatu eta erabiltzen dute komunikazio bidez ere bai. Eraso zuzenea da, azkenean migratzeko eskubidea, abortatzeko eskubidea, eta abar. Eta arriskutua da, nire ustez, arrisku handiena da, mezua umore zabaltzen dutelako. Eta azkenean gure pertzepzioa da inofentsiboa. Azkenean Trump bat ez da Hitler bat, no? Ja ez dakate bota militar batzuk, ez dakate ataje beltza eta urdina, eta hau dena komunikazioa da. Osea, azkenean bere luka, bere look and feel, marketing erabiltzen dute hitz hauek, azkenean da kolor potente, fluor batzuk, rosa erabiltzea, azkenean dena da simpatiko, ez dakit nola esaten. Baina ja, ofensiba, populista, reakzionaria, orain dela 100 urte bezala, baina irudia da amable. Eta orduan, emoziotik, erresago da orain haiekin konektatzea. Eta hau arrisku bat da, denontzat, eta justo oro, ez dakit, datuek, azkenean, kazetari bezala, ez dakit, Katalunian adibidez, aliantza katalana dakagu parlamentuan, eta haiek ja ez dakate maskara bat, haiek ja bere diskurtsoa ja argi eta argi dago, eta haiek esaten ari dira, zu bai, zu ez, nazismoan bezala, markoa berdina da, forma ez, estruktura del diskurso erez, irudia erez, baina azkenean mamia, azkenean la base, baietz. Orduan, gaur egun, ja badakagu, Katalunian adibidez, 10-6 mutil gazte, ja emigrazioa kontran daude. 10-4 mutil gazte, feminismoan kontra daude. Negazionistas de la violencia de género. Orduan, hau da realitatea, eta horregatik, ezaten dugu, txarranez, zorionez ez. Txarrez, bai. No, l'antagonismo. Bale, barkatu. Zoritxarrez, liburua, perspektibak, errealitate bat egiten ari dira, bihurtzen ari dela. Bihurtzen ari dela, bai. Bueno, panorama, azkenean gu hemen gaude, eta alternatio egia da, topatzen ari gea ere bai, erakuntzean ez, en las organizaciones, instituciones, erakundeetan barkatu, desilusioz pilo bat. Eta uste dut, nire lana orain da nola bihurtu, desilusioz hori, indarra, indarrakin, sormenakin, beste modu bat, beste modu batzuk topatu, beste gauza eiteko, defendiendo beti los derechos humanos. Barkatu, badakit... Oso ondo zaz, oso ondo zaz. Oso ondo. Biraten ari naiz. Oso ondo zaz. Oi, ama.
Bale, horrekin lotuta ere, Jordina, historikoki eskuin muturrak asmatu izan du, komunikazioa bere alde baliatzen, eta azken urteetan aipatu dituzu, ez? Hor ditugu, Trump, Musk eta bar, eta sare sozial batzuen jabetza ere bereganatu dute. Aukerarik badugu algoritmoaren aurka egiteko? Bueno, a ber, lehen eta behin, niretzat importantea da jakitea komunikazioa da eskuin muturraren motor handiena gaur egun. Osea, azkenean da la punta de lanza, ezakit nola da euskeraz, baina da, osea, bai, motorra niretzat, no? Orain duela 100 urte, Mussoliniekin, no? Los fasci de combatimiento, 1919, haiek zer dakate, no? Irratia, fanzin batzuk ala egunkariak, eta pintadak. Ezkenean bote bat eta kaletan pintadak. Eta gaur egun, 100 urte berandu gero, zer dakate sare sozialak. Eta badakigu, denok dakagu mobil bat, eta segundu baten zure mezua dago Japonen, Txinan, mundu guztietan, osea da superazkar, erresa, merkea, orduan, kapazitate hau badakate, eta haiek badakite super ondo. Egia zan, bere asmoa azkenean da hegemonia kultural lortzea. Osea, hau da, mover el marco, no? Osea, azkenan, ezakit nola da, baina Oberton, las ventanas, lehioak, no? Azkenean da, gure marko zabaltzea. Osea, zer Zer da onargarria, ez? Bai. Orduan, niretzat importantia da, justo leku hau bezala, esatea eta errepikatu sare sozialak azkenean enpresak dira. Osea, azkenean negozioa bilatzen ari dira. Ez gure informazio, ez gure eskubideak, ez gure plazerra, ez gure disfrute. Osea, azkenean da negozio bat. Eta nola egiten ari dira negozio hau, monetizando gure emozioak, no? Azkenean, ez ditu esan dezu bezala, badekigu gaurkoz marketina, barkatu, emozioz erabiltzen dute, o erabiltzen du, gurekin konektatzeko, eta haiek badakiti ere bai, baina nola lantzen ari dira lotura hori konfliktoekin. Azkenean konflikto, engagement sortzen du, eta haiek badakite super ondo, orduan, badakigu azkenean partida baten ari gara, non epailea saldua dagoen. Osea, Zara, bai, eske, han egon behar gara, bai. Ze oraindik ez dakagu beste estrategia bat, beste kanal batzuk, eta sortzen ari geha, beste kanal batzuk, eta horregatik etorkizuna badago, ze pentsatzen ari geha, ze azkenean hemen gaude, eta badakigu sare sozialak negozio bat dira, eta ez gara gure lurra, baino orain arte han esfortzu pila bat, eman dugu, eta orain pixkat galduta gaude, baina niretzat etorkizuna, pasapor, behar du, gure kanal propioak, azkenean komunitatea eraikitzea, osea, badaude konektauta gunezoa, baina soilik sentitu geha, batzutan, osea, da en plan kontradikzio pilo bat, baina gaude en plan itzeiten, baina gero bakarrik sentitzen dugu, ikusi nola dakagu gure osasun mentala, eske daude gauza pilo bat izateko, eta gero, uste dut, kleima o lehin motiba da, azkenean ez da nahikoa Instagramen post bat egitea, osea, komunikazioa ez da bakarrik post bat, tweet bat, osea, estrategia gabe ez du merezi, han komunikatu. Osea, azkenean gugea, osea, laugea, eta azkenean enpresa bat bezala, osea, Instagramen o Twitter, Mark Zuckerberg, Trumpek, badakite super ondo, osea, azkenean algoritmo daude, eta algoritmo dirua berdu,
erabiltzeko. Orduan, nahi badezu 1000 impactu, bai, pagatu behar dezu. Osea, azkenean ez gara hain librek, no? Osea, beti pentsatzen dugu, bai, ipinidet ja publikazio hau, bueno, ez du balio, mesedez. Osea, eta uste dut ez dugu behar sortu hainbeste. Osea, azkenean errekuperatu behar dugu. Azkenean zen nahi dugu, lotura, adibidez, Bartzelonan orain, modan dago leku bat, nun beharrezkoa da mobil gabe sartu. Osea, hau da moda, benetan. Eta orduan, zer da, errekuperatu behar dugu, mintza praktika ez, baino... Elkarrezketa, larkatu, entzumena, eta hau dena. Ze azkenean, animaliak sozial gara, no? Bueno, barkatu. Ez, oso ondo baz. Bale! Oso, ordan, venga, horrera, beti horrera. Ulertu, ez da, Jurdina alde batetik ulertu, gertatzen ari dena, logika guzti hauek, eta baina aldi berean aurre egin. Nola egiten da hori? Hau da galdera magikoa. Nola egin, aholkularitza bezala, instituzioekin nago beti en plan bilatzen, baina la taula del tercer sector, no? Confederació de Cooperatives de Catalunya, baina nola ingo dugu, eske gu markatu nahi dugu, orain justo taller bat sortzen ari naiz, en plan per la red acoge, azkenean dira entidade pilo bat estatu espainolik osoan, eta, bueno, galdera justo da nola horregin, no? Eta nik beti esaten dut, ez dago formula magiko bat, azkenean beti irakurtzea bat, lokal, irakurketa lokal bat, irakurketa barkatu lokala behar degula, eta gero ez gaude bakunautak eskuin muturraren kontra. Azkenean, Aliantza Katalana, lortu dute kupeko botok, eskerrako botok, eta Juntseko boto batzuk, boskat, eta PSC, PSOeko boskak. Osea, azkenean, ez daude bakunautak, ez dakit ondo badago, baino, beti, ez dakit nola esaten, baino, adi egon behar gara, ze badakat lagun bat, nik berekin militatu nuen denbora pilo bat, eta tope, eta orain bera, kazetari bada ere bai, eta berak daka podcast bat, La Catalunya Walk, da lo peor. Osea, da humorez bitartean, baino da matxake bat guri kontra. Orduan da, da lagun bat izan zen. Orain dela hainbeste urte, osea, eta pentsatzen ari naiz beti, prozesuekin adibidez, zenbat jende egon gurekin, referendum prestatzeko, komunikazio landatzen, jendea motibatzeko, eta orain haiek Aliantza Katalana bozkatzen ari dira. Eta orduan, ez behar dugu hainbeste denbora, salto hau egiteko. Orduan, horregatik beti adi egon behar dugu. Eta dena ez da azkenean el resultado institucional. Osea, azkenan ez da hain importantea Vox, zenbat diputatu dazka, Euskal Herrian zenbat daude, ez. Ze, mamia ez dago instituzioenetan bakarrik, badago gure mobilan egun osoa, eta ordu pilo bat egunero. Orduan, handago, no? Baina, nire ustez, barkatu, beti izaten ari naiz, behar dugu, antifasismoa, demokraziaren eta giza eskubideen defensa sinonimo izan behar da. Ze, topatzen ari naiz, Katalunian adibidez, Omniumeren zat, jende zahar batzuk, antifasismo hitza gogorra da. Eta azkenean da, ez, antifasismoa da, demokrata, ez da ingogorra. Baina justo gure estatuan badakigu memorio historiko eskaxa dala, eta orduan beti izan dugu fasismo eta antifasismo berdinak dira, los extremos se tokan, eta ez da berdina. Baina, uste dut, bada
como es, una creencia, ¿no? O sea, Sinesmen bat, bai, ezta? osea, azkenean da, berdin da, en contra de la libertad de expresión, ez barkatu, baina eske askatasuna limite batzuk dazka, no? Eta orduan, bueno, ariketa egiten behar dugu. Ta gero, uste dut behar dugu rutina antifaxista bat, baina eguneratako. Orduan, supermerkatuan, lanean, bileretan, WhatsAppen, osea, uste dut, momentu hontan ja el mal está sembrado, ez dakit nola esaten, baina ja da, ez dugu behar diskriminaziorik, ninguna, vale? Diskriminaziorik, ulertu o onartu, barkatu. Azkenean da, borrakatu behar dugu, eta ez dugu behar bilera bat borrokatu. Osea, azkenean gu aktibo politiko, eta nunbaiten, vale? Posiblea da, aurre egitea. Aurre egitea. Bueno, hau da. Ez que behar dut pixka. Behar dut mimika batzuk, bale, barkatu. Da beste komunikazio tresna bat. Noski. Argi, laino ilunetatik, pixkat argi pixka bat enbia aldatuko dugu, gaiz. Zegu badakagu eta gu badakigu nola umore egitea. Osea, eske serio gehiegi gea. Osea, benetan, diran plan, seguru zaude? Tekstu hau, baina ez dezu esan, bueno, maitia, lasai, eske publizitate gehiago behar dugu, eta emakiten gehiago, baina ona egitea. No? Aipatu dugu, Jurdina, gaiztalatuz, Inurri Elkarteko lehenengo bazkidea zarela, eta komunikazio ikuspegitik badago iraultza txiki bat Inurriren komunikazioan edo egiteko moduetan, podcasta egiten duzue, bertso saioak, eta bar, nola landu duzue guzti hau? A ber, eske Inurri izan da pasada bat, ze uste dut, ez dakit nola da euskeraz, baino pionerak aitzindaria. Bai, ze azkenean, egin dugu hitzaldi pilo bat, Madrilen, Katalunia, bueno, leku pilo baten, en plan de, nola egin dezu, eta euskeraz, eta dena. Eta, bueno, niretzat izan da, komunikatzaile bezala, niretzat izan zen, Inurri hemen badago, eta komunikazio badakigu boterea da, eta botere on bat izan da, eta behar degula, osea, zare egiteko, azkenean konturatzeko ez gaude bakarrik, uste dut beharrezkoa izan zen ere bai beste iruditegi, minbizi buruz, azkenean ez da arroxa, marroi bat da, azkenean badaude diskriminaziorik pilo bat minbizi, osea, beti bezala, eta emakumen basea, gehiago, pobreza, lanegatik, kontu pilo bat daudean, gero adinak, gero badakizuen nola dago osakidetza, eta borrokatu behar dugu ere bai, ez galtzeko gure eskubideak, o gure mediko eskubideak, eta, izan Inurri izan da supernatural, ez dakit nola esaten, baina esan nahi dut. Plazerretik o motivazioztik o pasiotik beti erresago da. Komunikazioa egitea, uste dut. Osea, komunikazio bada lan bat, rutina bat, en plan, behar dut egin, utzi. Utzi eta topatu motivazio. Pentsau, bi aldiz, en plan, nola egingo dut hori konektatzeko. Bihotzez, bihotzetik konektatzeko. Eta uste dut, Inurri zer daka, bihotz pilo bat, orduan da, potentzial batan badago, eta, flipatzen ari gea. Eta uste dut, gaur egun, adibidez, pasadan astea, onkologikoan egon nintzen, eta tupatu nuen bi neska Inurriko kamisetakin, eta ja izan zen, en plan, begira da, eta ez dakit bere izenak, baina nola zaude, zerbait behar dezula, o badakizu ni Inurrekin nango, hosti, bai, noski, ja da, eskusa bat, eta ezkenean,
lo de las camisetas, la izquierda lo tenemos, Osea, ez dugu galdu botere hau ere, osea, ezkenen pentsatzetan egara, eta superondo dago QR, eta behar dugu beste gauza sortzea. No, benetan, baino, uste dut, kompatible dira. Osea, ezkenan behar dugu betiko kamiseta, no? Lema desberdinekin, baino, ere bai, QR noski, o podcasta, o ez. Oso ondo. Eta azken galdera bat, Jurdina, komunikazio on horretan divulgazioa eta formakuntza, nahiz aholkularitza saioak egiten dituzuzuk, zein gako ematen dituzu saio hauetan? Bueno, azkenean kazetariena, bueno, nire, osea, azkenean nire lana, nire aktual, nire... Gaur egungoa? Gaur egunekoa lana, da hemen bizi naizelako, eta utzi nuen TV3, ze zaila izan zen, en plan, aste artean Bartzelonan bizitzea, eta aste buruan lasturren. Orduan, ja, min bizita gero, utzi nuen, en plan, zer egiten ari naiz, eta landatu nuen, lana hori, no? Baina azkenean, bai, mix bat egin dut, no? Osea, nire kazetaritza esperientzia, aktivismotik o feminismotik esperientzia, azkenean komunikazio politika egin dut pilo bat ere bai. Eta orduan, momentu hontan, uste dut, ezakit nola esaten, baino, lantzen ari naiz, metodologia bat, da, individualetik kolektibora. Osea, uste dut, orain bertan, bai, marka pertsonal pilo bat badaude. Eta nik ez dut, osea, ez dut nahi, no quiero decir, zuk gaizki egiten ari zea, zuk ze kapitalismo tal ikual, baina bai, bilatzen, sortzen ari naiz leku batzuk, no? Elkarrekin indar gehiago hartzea. Orduan da, bai, zuk azkenean arkitekta zea eta jodita zaude. Zuk eriztaina zaude, ta. Baina zuk kazetari zara eta ez dakazu lan on bat eta prekaria tal. Bueno, elkarrekin egongo gara eta landatuko dugu, anatomia dena. Venga, nola sortuko dugu, marka potente bat, baina ez da bakarrik potente zaltzeko. Osea, azkenean da potente ze aldatzailea da. Eraldatzailea da. Eta nola, eta hau dena, landatu behar dugu, eta uste dut da, bueno, azkenean kolektiboa beti boterea daka. Eta ez da berdina, zure zilborra begiratzea, eta zuzaude horrela, no? Sistema honetan, tiki, batzutan den plan, ala, zenbat gara hemen, no? Eta gu, bihartean, berdin gara. Sinergia batzuk egin behar degula. Bai, egin behar dugu. Orduan, uste dut, badago kriminalizazio pixkat, no? Marka pertsonalak aurrean ez, enzima? Gainean. Bai, eta nire lana da pixkat, nola landatuko deu, sistema hontan, beste komunikazioan bat, eta azkenean nire ustez hau dena pasa empoderamiento... Alduntze. Bai, eta perspektiba feminista. Osea, hau berdegula, hau da azkenean nire motivazioa, eta han gauden. Ez da gutxi. Bai, eskerrik asko. Ulertzen dezue gutxi gora bera nire mezua? Bale, zeiten dugu, en plan, inurrin, eskuin muturra alkolaritza da, nago, en plan, bueno, eskerrik asko, Jurdina. Segi ezagun Ainhoa Mendibil artetxerekin, barkatu. Nortasuna sarean jardunaldiro komunikazioaren gaia euskararekin erlazionatzea edo gurutzatzea ere gustatzen zaigu eta aurtengoan Ainhoak lagunduko digu honetan. Ainhoa Mendibil artetxe Elgoibartarra da eta 36 urte ditu.
Kazetaritza ikasi zuen EHUn eta herriko barren albistegian hasi zuen bere lan ibilbidea. Herrigintzan eta euskalgintzan esperientzia zabala dauka, 15 urte daramatza komunikazio arloan lanean. Euskara elkartean eta gure esku dago herri ekimenean aritu da komunikazio lanetan, eta 2016 geroztik Emun kooperatibako kidea da. Euskara teknikari gisa hasi bazen ere, azken urteetan komunikazio lantaldeko kide eta bezeroen komunikazio aholkulari gisa dabil. Bueno, eskerrik asko, Eta placer bat, aurreko hirurak, zoragarri, aiztuin jata izixa, ona egobian abala. Osea, oso interesantia. Oso ondo. Zure txanda, Ainhoa. Badakigu proiektu bat abiatu zen utela, Euskarak markagintzan duen tokiaren inguruan kontatuko diguzu zertan datzan? Bai, papelak ekarri ditut, saiatuko naiz, esan nahi dudan hori esaten, eta esan nahi ez dudana ez esaten. Bai, bueno, iruditzen zaigu Euskarak enpresen markagintzan eragin egiten duela, sinistuta gaude horretan, eta bueno, horretan sakondu edo, bai, hori gehiago lantzeko asmotan abiatu dugu proiektua, oso abiapuntuan dago, orduan ez espero izugarrezko ondori horik, galderak dauzkat, erantzuna baino gehiago oraindik. Hori bai, interesa handia, norbaitek honen inguruko interesa badauka elkarrizketa abiatzeko gero, izugarrizko interesa horretan. Baina, bueno, bai, lehen aipatu da gainera, spin edo greenwashinga oso modan dagoen honetan, eta euskal washinga ere existitzen dela ukatu gabe, iruditzen zitzaigun, baditugula gure inguruan, hainbat eta hainbat enpresa, azken urte luzetan, izugarrizko ekarpena egiten ari denak Euskararen bizi berritzean, eta galdera sortzen zitzaigunea horri nahikoa etekin edo ea baliagarritasunik ikusten dioten beraiek euren marka indartzeari begira. Eta bueno, hortik abiatu dugu, egia da gaur-gaurkoz oraindik galdetegi xume bat egin dugu, galdetegi oso labur bat, argazki orokor bat ateratzeko, eta gero bai, behin ja emaitza horiek eskuan izan da, elkarrizketa batzuk abiatzen hasi gara, dagoeneko elkarrizketa batzuk egin ditugu, eta asmoa bada, hortik tiraka jarraitzea, lehen esan dakoa, batez ere, ez da, gure ambizioa ez da ikerketa, hortarako badaude hainbat unibertsitate, zorionez, baina ambizioa bada eragitea, eta ondorioz, nahi duguna da, ez gu geuk eragin, baizik enpresekin eurekin eragitea, eta eurekin elkarrizketa hau abiatu, eta nora eramaten gaituen ikustea. Oso ondo. Ezer boroik ez, aurreratu ezun moduan, ezer definitiborik ez, baina emaitzaren bat, oraingoz behin-behinekoa izan daitekeen ondorioren bat atera ez prozesu honetan? Bai, lehen ondoria ero da, galdetegi horretan galdetzen genien, lehenengo datu konkretu batzuk, gero emaitzak irakurtzen lagunduko liguketenak, eta horrez gain galdetzen genien, Euskara edo Euskararen bizi berritzea edo badaukaten euren marka estrategian txertatuta. Orduan, lehen ondorioa da, txertatuta daukatenek eta txertatuta ez daukatenek, antzerako marka onurak aurre ikusten dizkiote Euskarari edo gai honi. Baina, egia da, dagoeneko txertatuta daukatenek, ondorioz, probatu dutenek, hasiko naiz jendea konbentzitzen, baina, probatu duten horiek, oroar, onura edo marka onura gehiago ikusten dizkiote. Galdetegian bertan aukera zeukaten marka onura desberdinen artean aukeratzeko, eta marka estrategian txertatuta daukaten horiek 3, 4, 5 marka onura aukeratzen zituzten, eta aldiz txertatuta ez daukaten horiei galdetuta txertatuko balute onurarik izango ote luketen edo ze onura, 1, 2 aukeratu dituzte. Orduan, hor badago alde bat, edo zein kasutan, hautatu diren marka onurak eta hautatu ez direnak berdina dira, gehiengoan. Hautatu ez direnen artean daude, guk aukera batzuk eman genizkien, hainbat, gure intuiziotik batetik, eta gero teoria batzuk eta irakurrita, gutxi, teoria gutxi. Baina, batez ere intuiziotik. Eta bai ikusten da, batetik, berrikuntza eta digitalizazioarekin
guk planteatzen genienean berrikuntza eta digitalizazioa tangibilizatzeko aukera baliogarritasunik ikusten zioten, oro har, ez? Eta nazioarteko merkatuetan posizionatzeko aniztasuna eta inklusibitatea kudeatzen dakien marka moduan, eta hor ere ez diote oraingoz onurarik ikusten. Aldiz, bai hiru puntutan bereziki nabarmena da, 3 puntu auderatzen dira bereziki, bata da, iruditzen zaie euskara laguntzen diela konfiantzazko enpresa eta enpresa konprometitu gisa kokatzeko, 2, barne motivazioa eta talentua erakartzeko, eta 3, erakunde gisa gizarte erantzukizunaren, EGRSCLN aipatu du ez ditxuk, marko horretan ekarpena egiteko eta ekarpen hori biztaratzeko. Eta, gero badago sektoreka alde txiki bat, baina oso logikoa eta oso sektoreari berari dagokiona, eta da, zerbitzu enpresen kasuan, bestetan ez bezala, asko garrantzi handiago daukala, bezeroen fidelizazioa eta konexio emozionala areagotzeko marka onura horrek, baina hori da, zerbitzu enpresetan kontsumitzailea dalako hartzaile zuzena eta business to business horietan, ez, eta horraino, horrek dira nagusik eta azkar horiek. Zerbait. Irakurri dizugu ere euskarak talentua erakartzeko balio dezakeela, euskara aukera gisa ere ulertu dezakegu beraz, hala da? Erantzuneko nizuke, noski, bai, eta are gehiago iruditzen zait, eta hau garbi eta argi esatera nator, iruditzen zait eztabaida ez dela izan behar euskara baliagarria den ala ez talentua erakartzeko, baizik eta eztabaida izan behar dela nola izango den talentua baliagarria, euskara talentua erakartzeko. Bai, eta gainera, gehiago, nahi nuke azken 30 urtetan, lehen aipatutako enpresa horiek, ez? Azken 30 urtetan euskaren bizi berritzen izugarrizko ekarpena egiten ari diren enpresa horiek, gai izatea, gaitasun aukitza eta ausardia izatea esateko, hau gara, besteak beste, euskara gara, eta ondorioz, goazen ikustera nola egin hau gure erakargarritasunaren parte. Eta behar bada, enpresa horiek beharko dute babesa, beste batzuen babesa ere hori esateko eta hori egiteko, baina garbi daukat fokoa izan behar dela nola egingo dugun hori. Eta horri lotuta, iruditzen zait, gogoratu behar diogula gure buruari, ze batzutan azkarregi jausten gara handicap gisa edo zailtasun gisa ikustera azkarregi jausten gara, eta ezin dugu ukatu hori egiten dugula beste 1000 konturekin, eta komunikazioa hortarako izugarrizko tresna dela, aipatu dute, nire aurretik etorri den guztiek, komunikazioak zenbat balio duen, etorkizun berriak edo irudikatzeko eta eraikitzeko, eta ez dezaguna ahaztu, kasu hontan talentua erakartzeari begira, baliatuko bagenitu bakarrik modan dauden gaiak edo momentuan erakargarriak diren faktore horiek, akabatuta geundekela. Ze izugarrizko alegina egiten da herri hontan bertan aldiro, adibidez, ustezko gizarte likido hau erakargarria izan dadin, alderantziz, gizarte honentzat erakargarria izan dadin kooperatibismoa. Edo fundizioak erakargarriak izan daitezen gazteentzat, edo industria erakargarria izan dadin. Ze bere horretan, hori ez da horren erraza. Eta horretarako beste gauza askon artean erabiltzen da komunikazioa. Orduan, zoragarri, talentua, euskara izango da talentua erakartzeko eta errotzeko elementu bat, izango da. Iruditzen zait ordea, diskurtsiboki badauzkagula erronka batzut. Eta horri lotuta erronketako bat iruditzen zait dela nola euskalduna izan ala ez parekoa, nola lortuko dugun euskararen bizi berritzea balio positibo gisa kokatzea. Eta adibide bat emango dizuet. Oihartzunen kokatuta dagoen enpresa multinazional batek, orain dela ez asko emunen urte hurren jardunaldi baten aipatzen ziguten bertako langileek, enpresa horretan
multinazionala dena esan dut eta ez dut nahi gabe esan, Zelen ere ez ditzuk oso ondo ekarri digu Ikearen adibidea. Batzuetan, kanpotik, hemen gehiago kostatzen dizkigun gauza batzuk egiten direlako injustu aniztasunaren edo beste balio batzuen izenean. Eta enpresa hortako langileek aipatzen ziguten nola, enpresa horretan LGTBIQ+ plana izatea, bertako langileentzat, langile horiek heteroak direnean ere, harrotasun arrazoi bat den. Eta bere horretan plan hori izatea, langile horientzat den, beraien enpresa jasangarriagoa, konprometituagoa, bizigarriagoa egiten duen plan bat. Orduan, galdera da, nola egingo dugu, nola eramango dugu marko horretara euskararen biziberritzea eta kasu konkretuan lanmunduaren euskalduntzea. Eta uste dut hortarako justizia sozialaren markoak, inkluso interseksionalitateak berak lagundu diezagukela, diskurtso berri horiek eraikitzen, eta lehen aipatu da EGRSC markoa, eta iruditzen zait garbi esan behar dugula, hemen, Euskal Herrian, 2025 urtean, enpresa konprometitu bat izango dela, euskararen biziberritzean konprometituta dagoen enpresa. Eta are gehiago gainera, konprometituta eta hau da, ari garenean enpresen konpromisoaz eta agenda 2030, RSC horrek, enpresak interpelatzen dituenean inguruarekiko erantzukizunez jardutera, iruditzen zait, konpromisoak beti ere, konprometituak izango garela, zeharkatzen bagaitu konpromiso horrek. Hau da, propioa bada konpromiso hori, eta hobeto azalduko naiz. Enpresa batek bidali dezake jatekoa Lesbosera errefuxiatuentzat, eta ze ondo. Baina baldin eta bidaliko ez balu, jateko hori, Lesbosera ez litzateke jateko hori iritsiko, eta ondorioz, jateko hori ez litzateke egongo Lesbosen. Baina, de facto, Lesbosen ez legoke jateko gutxiago. Bai? Aldiz, gaur egun euskal enpresa batek enpresa hori euskalduntzeko ekarpena egiten badu, egingo du. Euskal enpresa batek bere enpresa euskalduntzeko ekarpena egiten ez badu, enpresa hori erdalduntzeko ekarpena egingo du. Bai? Osea, hortara noa aipatzen dudanean hain justu ekarpen propioarena, eta hortik eraiki beharko ditugu, eraiki beharko ditugun markoak, eta eraiki beharko ditugun diskurtsoak. Eta ematen dut jarri ez oso eta jante. Baina iruditzen zait oso osagai ona ditugula horretarako, ze besteak beste, gaur egun Euskal Herrian dauden enpresa punteroenetako asko, izan fakturazioan, berrikuntzan, teknologian erabileran, beste 1000 kontutan, dira aldi berean, Euskararen bizi berritzean abanguardia direnak ere. Orduan, uste dut horri aitortza bat zor zaiela, eta eraberean, igual babes bat behar dutela, beste estenatoki batzuetara iristeko. Eta egia da, talentuan izenean, leku guztietan entzuten ari gara, urrengo urtetan, ezoiko planak jarriko direla martxan, konforme. Ezoiko plan horietan, ikusi beharko dana da, nola izango den euskara, edo euskarak maigainean jarri ditzaken aukera hoiei nola atera etekina. Eta nola baliatu euskara aukera izan dadin, besteak beste, kohesiorako, mila kontutarako. Eta ematen dut hemen mitin politiko bat, papatean. Behar da, pixka bat. Azkenik, azken galdera bat, aipatu duzu pixkat entzuk eta ariketa guztia hau, ez? Enpresei banaka entzuteko aukera izan dezuena. Atera duzue praktika baliagarririk edo dagoeneko martxan dagoen zerbait bat? Bai, hori, hau da egia da ondiok oso hasieran dagoen kontu bada, eta oso adibide konkretuak ekarri ditut, igual batentzat ezer esango ez diotenak, eta beste batzuentzat igual bai, espero dut baten zerbait esatea, baina alde batetik adibidez enpresa batek eta azken zera talentu hitzara biltzen dudan naia, baina talentuari lotuta justu enpresa batek aipatzen nola eurek urteak diren ja oso zehaztuta daukatela gazten azoka horietan eta talentua bilatzeko azoka horietan nola beraien enpresako ordezkariak oso zehaztuta daukaten
euskaldunak izango direla, eta gainera, beraiengana gerturatzen dian gazteei beti euskaraz hitz egingo dietela, edo bintzat lehen hitz hori euskaraz izango dutela. Da. Enpresa horrek erabakita dauka etorri berri diren gazte horiek euskararekin lotzea nahi dutela euren enpresa. Eta hori da erabiltzen duten estrategia konkretuetako bat. Beste bat bada, eta niri iruditzen zait interesgarria izan daitekela behintzat, eta aipatzen zidan enpresa batek azken urteetan beraienean euskararen gaia, berdin du, euskara plana izan edo ez, euskararen gaia jasangarritasunaren planoan kokatu dutela. Eta ez dut honekin esan nahi, enpresa batean euskararen gaia departamentu edo plano batean egon, ala bestean egon, de facto modu baten edo bestean eragingo duenik. Baina iruditzen zait, jasangarritasunaren planoan kokatzeak berak, eman dezakela bide, oraindik igual gehiegi landu ez ditugun diskurtso batzuk lantzeko. Eman dezake, gero igual ez dira etorriko diskurtso horiek, baina ustot eman dezakela. Gero beste batek aipatzen zidan adibidez, identitate korporatiboari begira eta hau interesgarria iruditu zitzaidan, eta orain ez da igual iritzi popularra izango, badirudi inglesaren alde egingo duela, eta ez dut inglesaren alde egingo bere horretan. Bai, ez da, baina bai aipatzen zidaten momentu batzuetan Euskal Herriari begira kleimak edo esloganak edo lemak sortu dituztenean, berariaz erabaki dutela gaztelania ez erabiltzea, baina bai euskarak espazio batzuetan, Euskal Herrian bertan lurralde batzuetan, beste hizkuntza bat ere behar duen horretan, ingelesa jartzea gaztelaniaren ordez. Eta gaztelania erabiliko dute Espainiar estatuan edo munduko beste hainbat herrialdetan, baina Euskal Herrian euskararekin batera ingelesa erabiltzea. Eta, iruditzen zait horrek berak, igual mesede egin dakiokela momentu batzuetan. Gero, asko aipatzen da euskara kudeatu, ez? Da niri asko gustatzen zait, euskara planetatik natorren neurrian eta emunetik, noski, kudeatu behar dela euskara, beste hizkuntza guztiak kudeatzen ditugun bezala, baina problematizatuz, ez besteak kudeatzen diren bezala askotan, ez da? Eta hor, aipatzen dira, enpresetako ordezkariak edozein lekutara doazenean, edozein lekutan daudela ere lehen hitzak euskaraz egin ditzatela beti, berdin du iragarkietan, prentsa oharretan, olakoetan euskara lehen estea, eta honekin bukatzen dut, gai horiek mahai gaineratzen ari ginen bitartean elkarrizketa hartan, pertsona batek erabili zuen gestión de imagen hitza, kontzeptua. Eta esan nuenik, ze polita. Iruditzen zaidalako eta hasieran aipatu dut euskal washina, ez? Da berriz, ez dut inglesa defenditu nahi eta euskal washina bere horretan ere igualez. Baina, iruditzen zait, oso interesgarria izan daitekela hau bera ere, lantzea, ze noizbait Euskal Herrian enpresaren batek sentituko badu, inoiz, euskara ez erabiltzea lotxagorritzeko arrazoia dela, eta hori itxurakeriagatik bada ere zaintzea sentitzen badu, zaindu beharra, zoragarri. Ordan, iruditzen zait, hori bera ere, bere horretan erronka badela. Horrek salbatuko du euskara, edo horrek euskaldunduko du lan mundua, edo euskaldunduko Euskal Herria, inundik inora ere ez. Baina, beste batzuk horregatik ez bada, ez dira ona etorriko. Ordan, horrekin. Ongi etorri. Eskerrik asko, Aina. Eta, hirugarren esperientzia, Matxin Solis Huitzirena, Matxinekin tresna eta azpiegituretara egingo dugu salto. Matxin Solis Huitzi, 28 urteko oreretarra da. Teknopedagogia ikasketak egin zituen EHUn, eta kompetentzia digitaletan eta IKT-etan sakondu zuen UEUn. Ondoren, Universitat Oberta de Katalunian, diseinu teknopedagogikoan espezializatu zen. Duela 2 urte eta erdi hasi zen Talaios kooperatiban lanean, eta bertako bazkidea da. Teknologia digitalen inguruko ezagutza eta jakintza partekatzen, eta aholkularitza eta bidelaguntzak eskaintzen aritzen da.
burujabetza teknologikoa sustatzen duen Tex elkarteko kidea da. Eta azken hilabeteetan, Errenteriako Torrekua ekonomia sozial eraldatzaile eta teknologia libreen eraikinaren kudeaketa lanetan dihardu. Urtarrilean egin zen Goazen Lagunok ekimenean parte hartu zuen. Eskerrik asko. Kaixo, Matxin. Bitagatik eta egoteko aukera eskaintzagatik. Matxin, nola azalduko zenuke zer den Fedibertsoa? Komunikazio osasungarriago baterantz zergaitik egin beharko genuke salto ara? Vale. Fedibertsoa, seguraski hemendik ez dute askok ezaguteko, agian batzuk bai, pozten naiz ezagutzen baina emazute. Eta ez baina emazute ezagutzen, azaltzea oso zaila da. Bi aukera daude, o aspektu teknikoa azaltzea, o aspektu sozialagoan azaltzea, biak dira zailak, orduan, saiatuko naiz. Ideia bat ematen behintzat, Fedibertsoa zer den, eta gu zergatik egiten egun horren autua. Fedibertsoa definituko genuke federazio eta unibertso hitzaren arteko lotura bezala. Orduan, kasu honetan izango lirateke sare sozial libreen arteko federazioa. Baita federazio hori edo lotura hori gauzatzen da Activity Path eta hitz teknikoa botatzet, ez ezagutun, lasai. Horren komunikazio horren bitartez, protokolo horren bitartez, sare horiek komunikatu daitezke. Hau araroa egiten zaigu, sare sozialen artean, zeren beti hitz egiten dira sare sozial pribatiboetaz, komunikazio hortik bideratzen da, Instagram, Twitter, isa, Facebook, ez daude relazionatuak, Instagram eta Facebook orain bai, baina araroa egiten zaigu kontzeptu hori, baina ez da berez araroa. Adibidez dela, korreo elektronikoekin, emailekin, oso ohikoa egiten zaigu, Gmail erabiltzaile bat izan da, Outlook emaileko kontaktu batei hitz egitea eta komunikazioa bideratzea. Metaforekin jarraituta, oso famatu badiena, eta erresa gulertzeko Fedibertsoaren kontzeptua irudikatu genitzake sare sozial bakoitza hiri edo herri desberdinetan. Adibidez, imaginatu Donostia izango izatekela sare sozial bat, Mastodon, eta Mastodonen barruan, edo herri horren barruan, egongo jateke auzo desberdinak. Hemen dakagu Aldezarra, Gros, Egia, Antigo, ditugu auzo desberdinak. Orduan, Mastodonen barruan daude auzo desberdinak eta auzo bakoitza daka bere idiosinkrasia eta bere egitura propioa. Baina, dakagu beste herri bat, dagala Pasaia, hemen ondoan daguna. Pasaia izango izateke beste saio sozial bat, bere auzoak ditu ere bai, bere idiosinkrasia propioa daka, baina elkarren hartan komunikatzen geha, errepida ditugu, bidegoreak ditugu, jun gaitezke bertara, hori izango izateke, eta gero beste herri bat, Errenteria, eta hemen nire herriaren promozioa egiteagatik, izango izateke beste sare sozial bat, pirtu, badiez, eta gertatuko litzateke berdina. Orduan, logika hori jarraituta, Fedibertsoa ulertu genezake horrela, sare sozial desberdinak, sare sozial bakoitzak bere barruan ditu bere espazio edo idiosinkrasia, elkarren artean komunikatu daitezke, eta elkarrekin osatzen dute sare sozial bakoitza, baina gero beste sare sozialekin bai komunikatu daitezke. Hori sare sozial pribatekoekin ez da gertatzen, horregatik, batetik, hori ez da gertatzen, ez dago elkarren arteko komunikaziorik, eta gaina dira pribatiboak, enpresa multinazional handien esku dauden sare sozialak dira, ez dakigu nola funtsatzen, hor alpatu dira algoritmoak eta nola jokatzen duten informazio horrekin, eta sare sozial federatu hauek, sare sozial hauek, software liberan oinarritzen dira, eta horrek laguntza eguna da, sare instantzia berriak sortu alizatea, gure zerbitzaritan mantendu alizatea, hizkuntzarekin ere bai, sare sozial hauek euskeraz egotea, bestak beste. Eta guk, hauen aldeko apustua egiten dugu, uste dugu delako, buru jabetzaren ikuspegitik ere bai, aukera gehien eskaintzizkunak horretarako, eta gaina, sare sozial bakarra ukita, besteekin komunikatu gaitezkelako berdin-berdin. Ulertuta. Bai, bastante.
Tex elkarteko kide zarete, Matxin, eta, Errenteriako torrekoa eraikinean zaudete orain, teknologia libreen aldeko apustua egiten duzue. Kontatuko diguzu pixkat elkartearen egitekoa, izan dezuen esperientzia, bide honetan? Bai, gure elkartea, Tex elkartea, irazi asmorik gabeko elkartea da. Ez da espezifikoki komunikazio arloan ari, ez gara komunikazio arloan espezialistak. Tex elkartea teknologia librea, ekonomia sozialaren ikuspegitik lantzeko asmoz sortu zen, 2021 urtean, hainbat elkarteren arteko elkarlanari esker, eta bere asmo nagusiena da, hori, teknologia libreak, software librea, teknologia burujabetza, eta ekonomia sozialaren eraldatzea sustatzea. Orduan, gure egiteko berezia da batez ere, sustatzea interkooperazioa, komunitatearen sustapena, elkar laguntza, eta hori guztia, marka baten bitartez batzea, baina beti ikuspegi hori sustatzeko asmoz. Gaur egun Tex elkartean hiru kooperatibok esatzen dugu, Abaia kooperatiba, Bikonet eta Talaios kooperatibak. Eta gure asmoa da hori promozionatzea, eta gaur egun Errenterian dakagu torrekua eraikina, horrek kudeaketak hau, eta hor saiatzen ari gara ere bai Tex elkartearen helburu horiek edo asmo horiek gauzatzen gure plazatxoan. Zehatzera jaitsita, urtarrilaren 20an lurralde ezberdinetan deialdi bat egin zen, Euskal Herrian goazen lagunok izena hartu zuena, sare pribatiboak utzi eta libretara salto egiteko gonbita luzatzen ziguna. Zer da ekimen hori, zertan da? Goazen lagunok izan zen ekimen bat Espainiar estatu mailan sustatzen hasi zena, eta gero beste markatzuk hartu ditunak hizkuntzarekin, kasu honetan Euskal Herriari kokatuta, goazen lagunok, vamonos juntas terminotik datorrena. Eta bere helburua izan zen, batetik, sare sozial libreen ezagutza zabaltzea, eta ere gero bestetik, hori eginda, animatzea jendea, sare sozial libretara salto egitea, goazen lagunok lelo horrekin. Hau urtarrilan gauzatu zen, zehazki goazen lagunok ekimena webguneare badaka, eta bertan animatu zen jendea aipatutako hori egitea, baina eskusa ez zela urtarrilaren 20ko fetxa hartu zen, izan zela justo Donald Trump presidente kargo hartu zuen eguna, eta ez duten benez, Donald Trumpek lotura oso estuaka Elon Muskekin, isa sare sozialaren jabea. Orduan, egun hori hartu zen eskusa ez zela, jende animatzeko, kasu honetan, isatik espezifikoki alde egitera eta beste sare sozialetara jauz egitea, baina berez orokorrean, sare sozial pribatuetatik alde egiteko proposamena da, eta sare sozial libreak Fedibertsoa ezagutarazteko. Eta oso dago webgunea, sartu zaitezte, zeren hor oso azaltzen da Fedibertsoarena, eta nola egin pausuak erabiltzailea sortzeko, eta guzti hori. Pauso eta zitzeiten ari zinean orain, eta horrekin lotuta batzutan berdin du, pertsonalki, erakundeetan, enpresetan zaila izaten da zuri edo beltz egitea, dena itxi eta alde egitea. Badago trantsizio pausatuago bat egiteko aukerarik? Gaur egun berez asko hitz egiten da komunikazio arloan, eta hemen aipatzen zen TikTok kontuak zabaltzearena, gauza promozioatzeko, gazteetara heltzeko, sare sozial guztietan egon behar izate hori, eta ondo dago, baina hori egin daiteke gure ustez sare sozial libreak erabilita, ez bakarrik sare sozial pribatiboak erabilita. Zergatik, ere aipatu da, algoritmoak aipatu dira, nola komunikazioa hortik beratu daiteke, eta, baina hori hartzaiek zuzenan jasoko duten, ez dago gure esku, algoritmoen esku dago, agian eskutatze dute informazioa, agian ez, seguro eskutatze duten informazioa, eta euskaraz badin bada gehiago. Orduan, hori kontutan eduki behar dugu. Orduan, badaude gidalerro batzuk, RAP akronimo bitartez aipatzen dena, egin daitekena da, pausu batzuk, bentsat, sare pribatibo horiek ez sustatzeko. Definitzen dira 3 pausotan, batetik izango lirateke
sare sozial horiek ez promozionatzea, bale? Eta izango izateke, erakundeek edo elkarteek sare sozial pribatibo horiek ez promozionatzea, hau da, jendeari ez esatea zaudela isan, Instagramen edo besterik gabe, hor egon zaitezkete, baina webgunean zergatik jarri logotipoa sare sozial pribatibo horiena, promozionatu, ez? Gero estetik izango izateke esklusibitatearena, marka askok, erakunde askok erabiltzaituzte sare sozial pribatibo hauek beraien mezuak bakarrik sare sozial horietan eskaintzeko, gizarteko zati handi bat kanpoan uzten da horrela ere bai, sare sozial pribatu horiek ez bain maituzu, ezin zea informatu horko baliabide horiek erabilita, zergatik. Gaina, sare sozial pribatu hauek bultzatzen zaituztelako kontu bat sortzea orduan, sartu hartzea, hori informazio hori jasotzeko orduan. Auto izango izateke hemen, informazio guzti hori modu burujabe batean kontrolatzea, webguneetan, gure webgunean, hor informazioa hor egongoa eta gure kontrolpean dago. Eta azkenik izango izateke, dirurik ez ematea. Hor marketing kanpainetan dirua ordaintzen da, zure albistea ahalik eta goren egoteko, orduan, beste beti izango izateke dirurik ez ematea. Orduan, pauso horiek eman da, trantsizio hori egin genezake, gutxiago promoziatu, eta sare sozial libreen aldeko apustu egin, zeren guk adibidez torrekuan ez dugu sare sozial libre ez dugu sare sozial pribaturik erabiltzen, bakarrik libreak erabiltzen dugu, eta bai bada modu bat esateko, jendea horre bai badago. Bale, eskerrik asko, Matxin. Eta hiru esperientziak entzun eta gero, galdera bat, denboragatik, egiteko aukera emango dizuet, batek galderaren bat egin nahi badu, eta bat. Sí, hola. ¿Entenc? Hola, bona tarda. La pregunta és per tu. La faré en basc perquè ho entenem tots. Ai, que bé, que m'entenguis. Bueno. Parla una miqueta de català. Zure esperientziatik TV3-en, orain hitz egin duzu zure horretan, hori ez, relatoaren borroka badagola eta ultraeskuinari dela relato hori irabazten, ez? Bai. Eta esaten duzu, gure esku, antifasismoaren relatoak nire ustez ez du kalatzen, ez? Ez da kalatzen ari, eta ez dakit, garbi dago, eskuak lotuta bezala gaudela, ez? Komunikazio kanal guztia daude, hori. Bai, uste dut, azken urtetan ez dugu kazetaritzatik ez dugu konturatu peligroa ez da, baina arriskua. Orduan, prozesuan, Kataluniako prozesuan bertan, gogoratzen naiz faxen, programa politiko bat, prime time, Laura Rosell eta Ortega Smith, akusazio partikular bezala. Voxek izan zen akusazioa aipatzean, en el juicio? Epaiketan, barkatu. Ta, venga, bozgorulloa han, ta, TV3-en, La Sextan, Eduardo Inda, eske badaude, ez dakit zergatik, uste dut, bada, memoria historiko gutxi dakagulako, eta orduan ez dakit zergatik, baina beti lan ona egiteko behar dugu bat extrema eskerra, bat zentrua, beste bat no seke, eta bat fascista, azkenean, eta normalizauta dago, eta hori da memoria gutxi badakagulako, eta ez landu dugu ondo memoria hau. Bueno, egia zan ez dugu egin erreparazio, egia eta, nola da, beretat justizia erreparazio, eta erreparazio egitea, ezkenean, sustraiak hauek gabe, gero, badakagu sistema bat, nondik fascista bat ongietorri dela. Eta TV3-en ere bai. Ze pasatzen dute gero? Bueno, azkenean TV3-en, egon ginen pertsona batzuk, horrela kodigo odontologiko bat badakagu, eta zerbait ingo behar dugu. Eta zer da lehen pausoa? Formakuntza. Eta azkenean, antolatu genuen, formakuntza batzuk,
rasismoari buruz, ekologismoari buruz, feminismoari buruz, zergatik, ze azkenean eskuin muturra oraindik dazka frente batzuk, ze azkenean ofentsiba multiple da, no? Ta zer, arrakasten ez, arrakasta, no, que están, zer borrokatzen kontra ari dira? Bazkenean, agenda hogeita hamar, feminismoa, emigrazioa, badago hizkuntza ere bai, eta orduan beharrezkoa da formakuntza pixkat, deno, ez ezkenan, kazeteri bazara, baina ez dakizu dena, osea, no por ser periodista sabes tot, orduan. Beharrezkoa zen ta, honekin, beste pauso bat, izan zen, ze azkenean kontzientzia piztu, behar dugu batzutan, zergatik ez dugu erabili beste sare sozialak, badaude, eta ez dira hain berriak, orain, ari gaitzaiten hain buruz, baina ez dira hain berriak. Eta zergatik ez, batzutan lehen pausua da kontzientzia piztu. Eta ia badakizu eta da, ostra, zergatik ez hain, ez dakat nire weba euskeraz, ni adibidez, no? Ja gaizki sentitzen naiz. Ze azkenean katalanez eta gazteleraz badakat, no? Zergatik ez. Eta hau da, kontradikzio denok dakagu, eta uste dut, batzutan da, zerbait mugitu dugu barruan, eta aldatu behar dugu. Eta kasu honetan, TV3-en ikusi dut, osea, lan on bat egin dugu, formakuntza pilo bat egin dugu, eta kodigo odontologiko berri bat badago, eta orain beti, osea, TV3 antifasismoa hitza hartu du, eta ja beti esaten du, da antifasismoaren ekintza bat, talikual, eta ja izena ipini du, eta oso ondo dago. Gero, ez dakit zer esan, ze eskerra, eskerratik, osea, eskerratik, bai, lantzen dugu ere, bai, bueno, estatuan, PSOEk adibidez, erabili zuen, barkatu, que viene el monstruo, no? Batzutan, en plan, ez bozkatu Vox, gero, orain epaitza dakagu, ez dakitzergatik, estan infundando rumores, eta tal, baina orain dela 5-6 urte, justo prozesuekin, haiek, utzi zuen barra libre, bai? Eta hau da estrategia politiko bat. Eta orain, gero da, ez dugu nahi amaiera, o ez dugu nahi, nola da, resultados, emaitzak hauek, ez dugu nahi, emaitza hauek, baina guk landatu dugu lehen. Orduan, korresponsabilidad. Osea, monstru bat, beti da monstruo bat. Ez da, orain monstruo bat interes daka niretzat, erabilidet. Eta gero, utziko dut. Ez. Ze, badakigu, eskuin muturra justo landatzen ari da, hau, hegemonia kulturala. Eta eskuin muturra irakurri du eskerrara. Osea, eskerra, no? Gramsci. Bueno, barkau. Zondo. Eskerrik asko. Bale, aurrera egingo dugu. Komunikazionaren definizio kolektibo bat, osatzen ari gara, jardunaldian zehar, eta Jordina Ainhoa Makin, zuei ere eskatuko dizuet hitz bana. Ze hitz jaso behar du ezinbestean komunikazionaren definizioak. Badaukazu ja. Nik ere, politika. Politika esan duzu, Jordina, bai? Berrondo. Ni erabat ados, aurretik etorri handanekin, eta euskaraz. Buru jabea. Vale. Vale. Azken txampa, jardunaldian. Jardunaldiaren azken zati honetarako igotzeko eskatuko dizuet bizlariei ere. Eta azken galdera hauek edonork erantzun ahal izango dituzue, eta publikoko norbaitek erantzun nahi baditu ere, eskua altxa.
Bale, denboraz justu goaz, orduan aukeratzen ari naiz. Zer eman? Hori da, azeleratuta. Bale, hemen digoaz. Individuala eta kolektiboa aipatu dituzue, hitzaldietan zehar, kazetariak, edabideak, komunikatzaileak, agentziak, norbanakoa, komunitateak, publizistak, iragarleak, ikasleak, unibertsitateak, erakundeak, herrigintza. Komunikazio onaren ardura kolektiboa dela ulertuta, nori dagokio zer. Eta galdera potoloegia bada, zuenetik zaudeten tokitik erantzun dezakezue. Bueno, sortziko txikian, ez? Bai, bota, bertxotan. Nik uste dut lehenengoa dela, asumitzea gerra hau asimetrikoa dela. Eta nik uste dut individuo bezala gure burua zaindu behar dugula, eta guztiz bat lantorren arren, esan dituzten gauza askorekin, denarekin ez, baina gauza bat askorekin bai, asimetrikoa da, guk ezin... Itzaiko dugu. Ezin duguna da guk gure sorbalda gainean hartu munduaren ardura, destrozatu dingo gaitu. Orduan, planteamentu asimetrikoa izan behar da. Aizkenik ez dakit zer esan. Ez dezu denek itzein beharrik, norbetek. Esateko zerbait bat daukat, no? Eta... Ardura gurea da, eta lehen txernek pixka kritika moduan esan du, ez badugu guk egiten, ez du inork egingo, bai. Ez badugu guk egiten, ez du inork egingo, eta nik uste dut lehenengoa dela kontzientzia hartze bat, eta uste dut gaurko saio honek ere horretarako balio dezakeela, eta gero gaur aipatu diren hitzei jarraiki, komunitarioki, baina baita ere norbanako moduan, ze uste dut azkenean gero erakundeek ere horrela funtzionatzen dutela. Erakundeak osatzen dituzte langileek, komunikazio langileek ere, besteak beste, eta gero osatzen dugu komunitate handi bat. Orduan uste dut jabekuntza hori, buru jabetza, eta hortik tiraka kontzientzia eta ardura hartzea. Uste dut hori dela oinarria. Eta, azken galdera, denbora irabazteko. Kontu bat da, bakoitzak modu pertsonalean zein erabaki hartzen duen, bestea bezeroak nola aholkatzen ditugun, kasu batzuetan, ea guk gure komunikazio estrategietan nola aplikatzen dugun gaur aipatzen ari garen hau guztia. Esango nuke, beste batzuen komunikazioa pentsatu eta lan egiten dugunok ere, bagarela nor eta badaukagula zer egina. Orduan, galdera, nola jokatu beharko genuke komunikazio kooperatiba, agentzia edo aholkulariok? Zer dago gure esku, hor erdibidean kokatzen garen unetik? Guk adibidez Katalunian, nik pasaden urtean egon naiz jefa de prensa, ez dakit nola esaten, baina ez dakit nola zen, 125 urtean, kooperatibismoan, Kataluniako kooperatibismoan 125 urte izan zen, eta kanpaina bat landatu genuen, bere balioak eta bere manifiesto berritzeko. Ze azkenean, gu landatu dugu perspektiba berri batzuk, adibidez, perspektiba de genero, orain dela 125 urte, ez zen. Orduan, kanpainatik lortu nuen beste manifiesto bat sortzea, eta adibidez, manifesto izan zen triada bat, personas, planeta, propòsit. Azkenean dira gure pilarrak, gure balioak, eta da lema bat, argi dago irudi batzuk, ja da planteamentu, en plan, iruzati, baina da relato global bat, eta gero handik, aurrera, komunikazio formatu desberdinan landatu genuen, eta superondo izan zen. Eta da, kanpaina bat, ikusi zenbat boterea dakala. Gure aldetikan motzean behintzat, izango izateke konbentzitzea edo norbere kanalak erabiltzea komunikazioetarako, burujabetza hori azkenan dator norbere plataformak erabiltzearen alde egitetik, eta ez gure esku ez dauden sareoak erabiltzetik, eta horren eredu ere bai adibidez, sare sozial libreak baliatzea tokiko komunikabideak ere bai sustatzeko, ez?
gaur egun sare sozial pribatiboak erabiltzen dira gauzak promozionatzeko, baina sare sozial libreek emate gute bai aukera, marka propioak sortu, sare sozial libre batean, eta duela gutxi bai jarri zen proiektu bat martxan, tokiko bitartez, tokiko edabideak sare sozial libre batean elkartzeko asmoz, orduan, hori beste bidat izan daiteke, pentsat gure teknologia arlotikan. Bale, bukatzera goaz, jardunaldian zehar hitz bana eskatu dizuet, komunikazio ona definitzeko. Definizio kolektibo bat osatu dugu, behintzat lehen zirroborro bat bai, eta beraz, komunikazio ona egingo badugu, izango da komunitatean pentsatua, komunitatean egosia, ikuspegi estrategikoa izango du, komunikazioa politika ere badela barne hartuko duena, euskaraz, noski, eta burujabea. Beraz, jarrai dezagun etorkizun berriak irudikatzen, denon ardura izango da, gauden tokitik norabidea aukeratu, iparrorratzak lerrokatu eta konpromisoak hartzea. Eta, bukatzeko garaia da, baina aipatu dizuet hasieran, Goreti Jotasu, lanean aritu dela jardunaldi osoan zehar, ondoan zaudetenek ikusi dezue zerbait, eta, opari bana, prestatu dizue holtza gainean egon zareten guztiei. Qué guay está. Gauza interesgarri asko esan dituzu hemen, danontzat oso aberazgarri, kontutan hartuko ditugunak, aldeun gehienak. Guri asko gustatzen zaigu kolektibizatzea norbanakotik, arduratik eta kontzientzia hartzetik. Eta beraz, hemen oparia jaso dute hauek parte hartzaileek, baina 10. urte hurrena denez nortasuna zaren ospatzen dut lata puntutik, oparia danontzat prestatuta daukazue, irteeran, gero, jakiteko. Arrazitxoa dut, Hartu